Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Ai, ze ondo asteburua, Herriz herri mugitu izan dugu, Lapurdi Baxe Nafarroa edo Zuberoara joan. Kostako herriak inbaditu, garbiak zeuden lekuak zeudenak baino zikinago utzi. Bertako iaia handik alde egiteko eskatzea falta izan zaizue. Ez du bikasiko ez. Nahiko izan da elkartzea arriskutsua dela esatea denak toki berdinetara joateko. Horren ondorioz azken ordutan ustez, Orion 5 pertsona gutxatu dira. Osasun saila Orion izan litekeen agerraldi bat ikertzen ari da. 2 egunetan, 5 kutsatze baieztatu ostean, 3 larumatean eta 2 atzo. Hori, jarrai dezagun jolasten. Jo, baina normala dain batean, agintean dauden askoren jarrera ikusita gizarteak egiten duena egitea. Ez dut justifikatzen, baina adibidez, EAJak buru gogor jarraitzen du Subijanatik gasa ateratzeko asmoarekin, ezta? Naiz eta praktika hori iristear den aldaketa klimatikoaren aldeko legeak debekatu egingo duen gero. Eta HTaren obren azkena, ikusizue? Eta ez zuten nahikoa izan Europako kontuen auzitegiaren txostenarekin? Ezpa, orain bigarrena, etorri da Bruselatik. Auzitegi horrek Euskal Y-a plangintza kaskarraren adibide gisa jartzen du. Ez duelako gardentasunik, ez parte hartzerik, ez da eztabaida sozialik ere. Gainera, etorkizuneko eskari fluxuen gehiegizko estimazioa duela dio, eta eraikuntza kostuen gutxi espena. Horrez gain, horri guztiari gehitu behar zaio errentagarritasun ekonomiko eta sozial eza. Kudeak eta benetan... Tira, hori hemen, eta Trumpek bota duen azken irakurri duzue? Trumpen azken trampa? Amerikako Estatu Batuetako presidenteak test gutxiago egitea eskatu die osasun arloko agintariei positibo gutxiago egon daitezen. Munduan kutsadurarik handiena duen eta infekzioen errekorrak ezartzen dituzten herrialdean pertsona gutxiago aurkitzeko esan du. Astakeria hori bota ondoren, gobernuak txantxatzat jodu Donalden esaldia. Bai, bueno, eta Trumpen administrazioak multinazionaletara bideratu ditu COVID-ari aurre egiteko milioika dolarretako erreskate funtsak, eta pandemia baliatu du sektore energetikoa desregularizatzeko. Pandemia garaian 45 milioi pertsonek galdu dute lana Estatu Batuetan bitartean, milioi noiek 20% aberatsagoak dira. Eta azkaitu ez ustean harrapatzen, mundu mailan ia 9 milioi kutsatu izatera heltzen ari garen honetan, askok euren poltsikoak betetzeko baliatu dute pandemia. Bai, parasito asko da bilortik. Bueno, horren urrutira joan gabe, atzo Donostiko Alderdi Ederren gertatutakoa ikusi zute? Ez dakit zeintzuk dian okerragoak, kamisadunak piperpotoakin edo kasko gorridunak. Atzo Voxek Donostian provokazioz beteriko agerraldi politikoa burutu zuen. Ortega Smith izan zen bertan eta uztailaren 12 EAJ eta ETAren aldeko txakurkumeak erakundetatik aterako diren lehen eguna izango dela esan zuen. Ertzaintzak pertsona bat jipoitu zuen, Voxen aldekoak babesten zituen bitartean. Gainera, oso nabarmena izan zen presentzia poliziala, ertzain gehiago zegoen Vox alderdiko kideak, baino. Zenbat zarat ateratzen duten Madrilgo Salamanca auzoan botu gutxi batzuk lortzeko? Bai, eta jipoi honek duela 25 urte Hondarribiako aeroportuan emandako gertaera itsusi bat ere ekarri digu gogora. Están locos perdidos, Están locos. Es decir, con escudo. Izan ere atzoko egunez ekarri zituzten Lasa eta Zabalaren gorpuzkiak Euskal Herrira. Eta Eusko Jaurlaritzatik Juan Maria Atutxak zuzendutako barne sailak kargatzea agindu zuen. ¡Criminales! ¡Asesino! Bertsio ofizialaren arabera, segurtasuneko sailburuorde Jose Manuel Martiarenak adierazi zuen kolpeak lehenago hasi zirela. 3-2-5 agentea hildakoen senidez inguratuta izanik gorpuzkiak kotxetik atera nahi zituztenean. Nada, que no, y no sé por qué también, si no sé qué pasó, que un mando de la Ertzaintza dio orden de cargar.
Y estando allí solo los familiares, empezó la Ertzaina a cargar, pero a cargar no veas como hay gente por el suelo, las coronas por el suelo. Edozein kasutan, bai gertakari honetan, baita Inigo Kabakasenean ere, ertzaintzaren mandoa edo aginduak ematen zituena, pertsona bera zen. Orain galen gaia berriz mai gainean jarri denean, agian argitu beharko da nor izan zen sarraski horren arduraduna, ezta? Ez dakit, galdetzen. Bai, galdetu, baina Kabakasena ez badute argitu ez dut uste hau ere argituko dutenik. Salgan de las furgonetas y desplieguen todo la rico. Desplieguen todo la rico. La situación está controlada. A ver, repito las órdenes para que tomen iniciativas. El alcalde con todo lo que tenemos. Tirokatuta hiltzuten inigo, beraien helburua Paris bezala, istripu bat zela esatea. Te habrán fallado. Dio, gezurrak jarti zituzten astiro, beraien helburua Paris bezala. Iragana presentizatea ongi dago, baina aurrera egin beharko dugu, bikote. Bai, gauza positiboak mesedez, eta ekar ditzagun gogora gaurko egunez pasatu zirenak. Gaurko egunez zer? Gaurtik atzera edo aspalditik gaurko egunera ingo? Nik uste beti bezala egitea honena izango dela. Venga. Ba, 1940 gaurko egunez Frantziar estatua Hitlerren Alemaniaren aurrean errenditu egin zen Bigarren Mundu Gerran. The army that Germany has built up in 4 years swings in honor past Hungary's strongman Admiral Horthy. The young men of the new German Reich welded in. Etxarri, aurrekoan eskatu nizun da ere berri positiboak mesedez. A ber, Arrate, aurrekoan, zu nekatuta zinalata gaurko abesti aproposa prestatu dez. Gaurko egunez mekanoko kideak zu bezala ezin ziren noetik jeiki. Aiba! Eta beraien lehen arrakasta kaleratu zuten. Hoy no me puedo levantar, 1981 batean. Ze ona! Tope! El fin de semana me dejó fatal. Toda la noche sin dormir. Bebiendo, fumando y sin parar de reír. Bueno, ikuset, por cierto, zuek futbola ez tezuela asko jarraitzen, saiatzen zeate, baino... Jo, Asensio, bai, saiatze gea, ez esan ez. Ja, pixkanaka. Bueno, agian batzuk jada ez dira gogoratuko, baina 1986 eta 86an... Asensio, nola nahi dezu? 86an futbolean zer gertatu zen jakitea, poliki, ez? A ber, baino, oso ezaguna izan zelako. Mexikon ospatzen ari zen futbol mundialean, munduko txapelketan, Diego Armando Maradonak, hoi ezagutzen dezu, ez? Bai. Vale. Jaungoikoaren eskua izenez ezagutzen den gola sartu zen. Argentinako selekzioarekin, Britania handiko selekzioaren aurka ari ziren, eta hoixe, eskuarekin sartu zuen, askoko 20. mendeko golik esanguratsuena edo dela uste dute. Uste Arrate, hola gure futbolarekiko ezagutza ba, haundituz, Aizu, nahi ezaguna ite zitzaidan, seguro. Eta nor jaioko zen gaurko egunez? 1808 Giuseppe Mazzini iraultzaile eta ideologo italiarra. 1903an John Dillinger Lapur estatu batuarra, bankuak lapurtu eta iesean ibiltzen zen. Ezagutzen duzu bere izena daraman musika taldea, The Dillinger Escape Plan? Markatu ez. Nik ez. Ba, bueno, ez nun uste inoiz Euskal Irrati baten talde hau entzungo nuenik, baino, bueno, bat baino gehiago harritu ingo da, Entzun dezagun. Ai, ama, baina zer da, hau? Ja, zarata, ez? Ez, pila gustatu zait. Igo! Babitu. Neire gustatu zait ezpentsa, gaurko egunez, por cierto, guazen aurrera, hemen ari gea. Duela 71 urten Meryl Streep aktore estatu batuarra jaio zen New Jerseyn. Eta 1953an Brooklynen Cyndi Lauper norkeztu dantzatu abestitzarronekin. Orain ere dugu biek.
Asensio traizioz mikrofonak zabaldu ditu. Itxi! Hau denon onuragatik egin dute. Bueno, hasi barko deu astea, ez? Katiluak prest? Ekainak 22 ditu gaur, eta astelena. Zuekin, Inigo Asensio, Iepa kaixo, atxalde guztioi. Inigo Etxarri, Arratsalde on denoi, vamos ya. Arrate Hernández, Astelenoi! Hor zaudete? Zain ezberdina, Ni galdu naiz, berriro. Baina ez da retiratzen. Bat, bi, hiru. Bigarren kafea. Igual bihar gaixo jarriko naiz, Hainbeste energia azteko. Bai. Ez dakit ona den. Bai, ona da, Astelenoi! Beno, arratsalde on deizuela guztioi, eta ongi etorri astelena daukagu. Eske daukagu astelena eta antiastelena bi gauzak, ez? Osa, astelen... Astelen... Eta aldi beren kafeina tope bat hor. Bai. Bueno, ondo dago hori. Da pixkat, nagiak jota oetik altxan nahi ez duzun sentsazio hori, bia era berean, bueno, energia saltzatzen zaren momentua. Izan daiteke. Izan daiteke. Bueno, esan dakoa, astelena daukagula aurretik, astea aurretik, poliki, gaur murgiltzen gara udaran. Ez, asteburuan. Atzo, ez? Nola? Larun batean. Larun batean. Larun bata gauean. Hogeita batean. Ostira Atzo gauean. Atzo gauean. Atzo amabitan. Ez, larun batetik iganderako. Larun batetik igandera. Hogeita batean. Okerrez banago, hogeita batean. Bai. Nik uste nun, hogeita batetik, hogeita birako. Claro, es que ya, kentzen dizkigute San Juanak eta ya ez dakigu, ez? Nesartzen gehan. Claro, festa paganoak ja lapurtu dizkigute iruditeriatik. Hilaren hogeian. Hogeian, oza, larun batean ja udara zen. Ostiraleko gauean. Ostiraletik larun baterako. Kasorik egin, baina bueno, zuen erritmora. Gure erritmora. Guaz. Gure erritmora. Bueno, maite dut egin hasiko gara, oze? Bai, gaurre hitzartu dugu nien naizela lehena izango. Venga, bani hasiko naiz. Gaur seria hasi naizelako. Nire maite dutak baditu egun batzuk, baina, jarraitzen duela gaurkotasunean. Eta da, Andoni Oiokiegi Olaetxeak, askotan aipatu dugu gure saioan, tartek aipatu izan dugu, musika gile eta lagun, ez? Euskal Herri mailan ezaguna. Bai, eta Coachare, bai. lehengo astean amaieran, bere Facebook atarian edo, plazaratu zen olako salaketa bat, edo kezka bat, eta zetezun bazuela zarautzen kontzertu bat itxita jai batzutan, eta pandemia llegatu denean, hor txikiliko logeratu dela,
inork ez dira gauzandirik esan, edo, baina pasatu dela denbora eta faseak eta mugak, pasatu dela denbora eta faseak, eta mugak irikiko direla, eta jendea etorriko dela, Europa osotik, Italia barne, Zarauzko hondartzak lepo beteko dira, eta beste hondartza batzuk, eta beste kostako herri batzuk, Etxarrik leno salatu duen bezala, baina bere kontzertua ez doala aurrera. Eta bertan bera jaiak, baina jaiaren zati batzuk, eta baita ere, jaietatik aparte egiteko alternatibarik, hori ere ezin dela egin. Eta jarri zuen mai gainean kontraesan hori. Hori da, eta tabernatan ezin jo, eta furgoneta batean ere ez, eta hondartzan ere kontzertu bat ezin egin, baina jendea hondartzara, barra, eta jendea dozin tokitan, ikusiko dugula barra. Eta hori, gutxi balitz, eta alkateak esan du, danborra da egin behar duela, eta 200 pertsonako aforoarekin. Eta zesatezun behak, ziruz ezaizu egoera ziztreina, nola irtengo da kultura guztionetatik, kontzertu kandestinoak ematen hasi barko aldugu. Bueno, noren erantzuna jasazuen Andonio Jokigik? Bai, baina erantzuna ez da zuzenean Andonio Jokigir izan. Xabi Txurrukari interpelazio bat edo erantzun bat eskatu zioten Facebook erabiltzaileek, eta honen erantzuna izan zen bere story bat non azaltzen zuen jaiak ez zirela egongo, eta bueno, baina gauz alternatiboren bat ere egingo zutela, eta barra. Eta hori jarri zuen neska honek, barre algara ikonitoarekin barre gura ematen ditu, ez da nola dan, Facebookeko... Barregit. Barregit klikatu zuen, eta alkateak erantzun zion zorionekoa zu eta zure parra gurea, familiak horik etzai zubil, ez da? Txen, errepikatu azkeneko hori? Bai, esan zion, zorionekoa zu eta zure parra gurea, familiak horik etzai zubil, ez da? Hori alkateak, Bai. Zarauzko alkateak. Eta esango nuke hemen bi gauza dela ositxusiek. Bata, nire ustez erantzuna guztiz neurrizkan pokoa dela, neska honek barre egiten duelako ironiatik. Hain zuzen ere, alkateak ez duelako erantzuten Andoni Jokigiren gaia, eta hori da hemen garrantzitsua, zergatik kulturan ari garen ezin dugu kultura kontu bat aurrera eraman, beste edozein aisialdi egoera ematen den neurri berdinean. Alegia, zergatik dagoen zigor bikoitz bat kulturarentzako. Itxialdiak sortu zuen, kontzertu guztiak bertan bera ustea, baude musika talde batzuk, baude kulturgile pila ikaragarrezko diruzuloa sortu dutenak proiektuak martxan zituztelako eta hori geldiarazi dietelako, baina musikari batek galdetzen duenean posibli alda egoera hau, nun kontzertuak egiterik ez, edo 2 metroko tartearekin, edo foru mugatuarekin, baina gero egunero ikusten dugun bizitza eta batez ere konsumo ekonomiko konkretu batzuetan ostalaritza tarte hori bai egin daiteke. Horren aurrean ez dagoa erantzunik, Zarauzko alkatearen aldetik. Baina honek publikatzen du bere Facebookeko story bat ola, barrast, eta horren inguruan norbaiti, zaio neurrian iruditzen, eta honen erantzuna da zorionekoa zu eta zure parra gurea, familiak horik etzai zuhil, ez da? Bueno, eskas iruditzen zai, Xabier, zure erantzuna, eta are gehiago esango dizut, uste dut, Andoni Jokigiren salaketa hori ere, gure kasuan, gure egiten dugula, nik bintzat nere egiten dut, ez dago biderik, ez dago zentzurik kulturarekin egiten ari zaretena, zu Zarauzko alkate bezala, beste herri askotako alkate eta eragileak edo erabaki gartzen dizuzen teknikariak, eta ez da Eusko Jaurlaritzatik, eta ez da Espainiako gobernu zentraletik, eta ez da Frantzikotik hartzen ari diren erabakiak. Kulturarekin gertatzen ari denak ez dauka inolako erantzunik. Eta horren aurrean bi aukera daude, isilik geratzea, ez daukezuelako erantzunik, ez dagoelako erantzun zentzuzko bat guri azaltzeko zergatik kontzertu batek 2 metroko tarteak izan behar dituen eta 40 lagun, eta zergatik terraza batean 20 metro karratutan 60 jontatzen diren. Eta beste adibide asko eman genitzake. Beraz, horren aurrean, hobe da isilik egote, eta ez horrelako erantzunak ematea. Saio hasieran egin zenuen bakarrizketaren bigarren partea. Bai. Barrutik ateratzen direnean, alakoak gertatzen dira. Eskikara gertzko grazia egiten dit. Isilik egotea besterik ez dute. Kulturak 5, ez zaizu importa. Hori aukera bada. Kultura ez zaizu importa, kultura zigortzua egotea erabaki guzti hauen ondorioz, hori aukera bada. Baina behintzat isilik egon zaizte. Eta gaina, iruditzen zait, maila kutrenetik egin duela. Bai, hori da. Jetxidula maila... Oso bajuan. Alkate batek... Eta gezuk esan dezuna, ez? Gutxienekoa izango litzake isilikatzea. Hori da, edo behintzat erantzun bat emateak gaiari. Kontuak eskatzeko moduko erantzuna da, hau. Bai. Baina, bai. Hala ere, guk emango diogu gure, ze maite duta, sare sozialetara bideratzen badugu, maite duta da bihotza. Bai, eman gabe nukan. Guk emango diogu bihotza Andonio Jokigiri,
heldi ezaiogun sarreran esan dizudan bezala, mesedez mezu positiboak. Venga, mezu positiboak. Claro, hau etzan maite duta. Maite duta Andoni Okigiri. Vale. Eta maite dut eza ere, dena batera egin dut. Eta orain zu. Nire txanda, Bai. zeiz arpega ikutzen, zibilizia. Nire maite duta da, asteburuan ikusieten seri bat, ez zemakiak, ez musika... Txomia, bukatu ez zuia? Zer? Asita buka. Asteburuan? Noski. Ala. Zortzi atal ditu, berroi tamar minutuko zortzi atal, eta hori, ostirala larun batetik handian, pim-pam. Pim-pam. Seri hau deitzen da Hierro, eta, ikusten izatenak, hortxe fondoan dakazute, Kandela Peñak protagonizatzen duen serie bada, eta iruditzen zait, da olaina, oain arte Estatu Espainiarrean, ez dakit, olako asko ikindia, baina daka beste ritmo bat, argazki asko zeintzen dute, aktoreak oso ondo daude, eta bai, harritu nau. Eta bihotztxo bat merezi du. Bai. Horregatik bakarrik. Eta Hierrora juteko gogoare sartu zait. Han erakuste dituzten paisajeak eta hori, aipatu nahi nun baita ere, protagonista dela Kandela Peña, dela epaile bat, area bialtzen dutena, ez da oso argi geratzen zergatik, behar bereziak ditun seme bat dauka, baina gaia tratatuta dago normaltasun oso batetik. Osea, ez zaio ematen... Behar bereziak dituen aurrorri esaten duzu? Arazoari. Arazoari ez zaio ematen protagonismo berezirik edo berak lanea joan behar du, orduan kontratatu behar du beste norbait aurra zaintzeko, eta asko gustatu zait nola lantzen duten behar berezi duen aurra baten inguru guztia. Ondo, bai, ze askotan beti erortzen gara nahi dugu hor sartu, bai edo bai, horrelako gairen bat, edo horrelako pertsonaiaren bat, ez? Berritzaileak izango garelakoan, baina beti, azkenean ematen dugun mezua, ez? Da beti iguala. Oso, bueno, bai, beti begirada ikuspuntua berdina izaten da. Eta, bueno, honetan ezberdintasuna nabaritu badezu, baitu, maite dut bikoitza. Bai, gaina hori oso, ez dakit, gaia beste bat da. Orduan, emakume honek daukan semearen beharrak ez, bueno, behar berezia dira, baina persona bat gehiago da, personaje bat gehiago da. Hori alde batetik, aztu zaigu komentatzea, gaur dela Bruce Campbellen aktorearen urtebetetzea, eta tipo hau, ez dakit ezagutzen dezuten. Hala izan ez. Ez dezut ezagutzen. Hau da, Estatu Batuetan egin ditu bere bizitza osoan zehar serie B edo B mailako pelikulak. Bai. Nahiko frikiak. Orduan, Bruce Campbell ezagutzen duen persona, ja, konsideratu daiteke zuzenean B serie zinearen, zale frikia. Eta beste, bere urte betetza da. Zorionak, Bruce! Eta nire maite dut eza, da gaurko egunez, Donostin duela 25 urte, ontzian mobilizazio batzuk, eta ertzaintzak tiro bat mantzion, gomazko pelota batekin mantzion Rosa Zarrari, handikan 8 egunetara hil zena, eta horre ontzian salaketa jarri zioten Eusko Jaurlaritzari, lehen nahi patu dugu tutxa zegoen barne sailburu bai, eta hor, ez dakit azkenean esaten zuten ez, bakarrik hilda. Eta beste batzuk ez da pelotaren ondorioz izan. Lehenago giltzurnetatik operatu zutela, eta gian hortik, baina, argi dagona tiro bat jaso zula 6 metroko distantzitik, eta nire maite duteza da, 77 geroztik hil diren, ertzaintzaren esku hil diren, tiroz hil diren 5 kasu hoientzat, ez? Azkena, dena dakigu Inigo Cabakasen kasua, eta, hoxe. Oso ondo, Eta... nik nire maite duta, eman nahi diot, Inurri izeneko proiektuari. Inurrin egiten dutena da minbizia duten pertsonak eta ingurukoak
zaindu, eta ez bakarrik ekonomikoki, ere bai, ekonomikoki, baina batez ere emozionalki, ez? Haien helburuetako bat, komunitatea sortzea da, komunitate egonkor bat, komunitate seguru bat, eta gune seguru bat, ez? Elkar babestuko dutena, eta, han beraiek daukate webgunea, bertan kuskusatu dezakezute, nik gaur daramat, haien kamiseta bat superpelita. Zu mikroak entzen. Ez, berdin du, entzuten nahi dienek ere jakin dezatela, beste gabe, ez, kamisetak dauzkate, boltxoak ere, jertxeak, eta, salgai, eta irabazi asmorik gabeko erakundea da, hori esandakoa, ez, beti laguntzeko bideratzen dutelako jasotako dirua, eta ekitaldiak ere egiten dituzte, eta haiek hala deskribatzen dute eta gustatu zait nola deskribatu duten. Minbiziaz hitz egin nahi dugu, hile ordez eta heriotzaz. Tabuen kutxan dauden gai hoiek guztiak azeleratu nahi ditugu, normalizatu eta gure barne korapiloak askatu. Kultura erabiliz, antzerkiak, kontzertuak eta hitzaldiak antolatuko ditugu, zu edo zure ingurukoak beldurtzen dituzten gaiak errotik landuz. Eta, beraz, inurriri, bilatuko duzu sare sozialetan eta izan inurri bezala daukate izena, baina, inurri da proiektuaren izen ofiziala esango dugu, baina, izan inurri bezala ere ezaguna, beraz, hala, botat dut. Eta esan egin zuen, nik egin nien bipareta bat, eskaini nien egin nuen minbiziaz, eta bertan hitz egin nuen inurri kide edo bi inurri kiderekin, eta, bertan hori ere entzun gai duzuen ebazu, bastante, oso interesgarria da. Hori, sakonetik hitz egiten dute, oso modu naturalean, eta, unkigarria da, baina eraberean asko ikasiko duzue, eta hori, beraz, hori ere bai baduzuela kuskusatzeko, batetik izan inurri webgunea, eta bestetik bipareta podcasta, minbiziaren ingurukoa, deitzen da, bizitzeko min bizia. Lagundu ziaten idazten, eta sortu nun. Eta, kontatzen un pixka handera eman historia, eta laguntza eskatzen nun, nahi zunan gehitu, nahi laguntza eta zerbait sortzea, ateak irikita zeudela. Eta hori, eta derrepente baitzen zian Mirenek, eta hortik sortu zen inurri. Eta zer da gaur egun inurri? Kantzerra duten pertsonei laguntzea. Izan daiteke modu ekonomiko, baina baita modu emozional batean. Azkenean guk ikusten ditugu behar batzuk daudela gaixotasunak ekartzen duna eta zaudenak asetuak, baino baita ikusten dugu bai ekonomikoa aparte. Gure maite dutak sakon amaitu ditugu, baina polita da sakontasunetik ere eder hitz egiten denean. Hori da, bai. Eta naturaltasunez hitz egitea hainbat gai, ez? Azkenan denok bizi ditugulako, eta importantea delako horrela hitz egiten jakitea, beraz. Eta gero, saioa bukatuko dugu, hasi eta bukatuko dugu horrela tabuen inguruan. Gero gehiago. Hola, fusio giroan eta estilo musikalak nahaztuta. Murgiluko gara, gure txakurren tartean, oraindik ez dago izenik, eta martxa hontan uda horretik behintzat ez dugu izango. Txakurrak. Txakurrak. Baina, gaur, txakur eta pertsonen arteko elkarbizitzaren inguruan edo hariko gara, edo hori izan digu Nora. Arratsaldeon, Nora ote izan? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, elkarbizitza hori ez dakit bide erreza izaten den, edo elkarbizitza hori erraz ematen den, baina normalean buru uste dexente ematen ditu, ez? Bai, askotan bai, eta batez ere, lehengo astean entzule batek egin zuen komentario baten arira, ez? Txakurren gorotzen arira, ez? Bai. Zer galetzen zuen? Galetzen zuen zer esan, bai, batetik. Jaso nahi ez zuen ari, ez?
Hori da, jaso nahi, bai, bizikidetzatik ere bai hori da, planteatzen zuen, eta esaten zuen, zer esan hoiei ere, ez? Azkenean badaudelako asko, eta nik ere esan dezaket, hori nire herrian asko sumatzen. Bai, denetan, Eta hori bai, hortikan pixkat planteatzen zuen. Bueno, bide batez aprobetxatuko dugu, entzulei esateko nora txakurrezitzailea da, zuk txakurraren inguruko edozin galdera, konsulta egin nahi bali maduzu, oraintxe duzu momentua 688, 722 telefonora mezua bidali, eta guk norari galdetuko diogu eta norak erantzungo du. Hori da, eta zu sartuko zara Ili kafe makinaren zozketan. Hori da, beraz, Borobil. borobil, sare sozialetatik ere galderak egiteko aukera baduzu, gure streamingetik, edo WhatsApp bitartez. Bueno, Markatu nik jarretzen dut, aukerarik auki gabe, ez, zuk ez, gizajoa. Takizu arrate, tokazu txakurrik. Zindezu egin, takizu. Daki dela, bain arte ez, baina hemen... Vale. Bueno, hori xenora, txakurren eta pertsonen arteko elkarbizitza zitzegin behar dugula, egia da, asko garelagu, eta asko dira txakurrak ere, eta horrek, elkarbizitzara behartzen gaitu ez. Bai, geroz eta txakur gehiago daude, gurekin elkarbizitza egiten, eta gainera ematen duenez, urtetik urtera gehiago, eta dijoa nahiko azkar guzti hau. Eta dirudienez, dauka zer ikusia, geroz eta gehiago bizitzen garen honekin, eta geroz eta bakarriago bizitzen garen honekin. Orokorrean, hitz egiten da, guri konpainia egiten diguten animalietaz, eta batez ere hor daude txakurrak eta katuak, eta dirudienez, txakurrak katuak baino gehiago. Bai, Estatu Espainia. Baino gehiago kopuruz diozu. Kopuruz, zensatuta daudenak. Gutxienez, bai? Estatu espainolean 2018ko datuen arabera daude 14 milioi bat txakur zensatuta, eta noski horrez daude denak, zeren zensatzen dira mikrotxiparen bitartez. Hori galdetu barri zuna, hori dira txipa daramatenak. Hori dira txipa daramatenak, bai? Eta naiz eta behartuta oden edo legeak dion txakur bat degunean mikrotxipatu behar dela, oraindikan badira askok mikrotxipatzen ez dituztenak, eta honek ere beste arazo batzuk ekartzen ditu. Hori zer da, txip bat azalean sartzea? Sartzen diote txip bat azalaren azpian, ezkerreko aldean, bai. Lepo aldean. Lepo aldean, bai naiz eta batzutan mugitzen diren. Adina, handitzen. Bai, hoi da. Heltzen di joazten einean, batzutan mugitzen da, eta zarrak direnean agian mugitu zaie bizkarreraino edo, baino alderdi hortatik izaten dute. Eta honek balio du jakiteko zerena dan txakur bakoitza. Eta horrela, txakurrak kalean uzten baldin badituzte, edo txakurren bat galtzen baldin bada, lektore bat pasatzen zaie, eta badakite zerena dan txakurra. Zeberez, multak daude txakurrak kalean uzten dituzten pertsonentzako, ez dago inungo kontrolik edo ez zorrotzegirik honen inguruan, eta honek bai lagunduko lukela. Baina inork ez du honen jarraipenik egiten. Hortaz, badaude txakurrak mikrotxipik gabe daudenak. Eta txakur bat abandonatuko balute, eta txakur horrek txipa edukiko balu, zuzenean isuna jartzen diote? Edo zigorra jartzen zaio jabeari? Berez, beharko luke, baina, klaro, pertsona honi ditzen baldin badizu, eta esaten baldin badizu txakurra galdu duela. Ja. Eta gero badaude batzuk txipatuta daudenak, baina ez daudena jabearen datuak sartuta, orduan ez da ezakitezenak dira. Bai, orduan, hemen badago, ez dakit. Nola esan txantxulloak edo ez. Ja, bai. Esango zenuke gehienak txakurren gehiengoa dagoela txipeatuta, ez dakit nola esan duzun, txipa sartuta daukala. Nik esango nuke hemen baietz, Espainiar estatuan, nahiz eta baidan egia eizaren munduan eta bar dauden txakurrak dakidanez normalean ez dauden txipatuta. Bai, orduan, iruditzen zait, hegoaldetikan eta horrela, txakur gutxiago egongo direla txipatuta, baina ez dakit ziur. Bai. Orduan, batez ere datu hauetaz hitz egin nahi nuen, ze azkenean, hitz egiten ari genean, elkarbizitza batetaz, gauza guzti hauek kontutan izan behar dira, eta nire ikuspuntua da, gizartea ez dagoela prestatuta, dauden txakur guztiak izateko modu egoki batean, esango nuke denak elkarbizitza lasai bat izateko moduan. Iruditzen zait, haserre asko daukagula
gure artean edo oso sensible gaudela gai batzuen inguruan. Bai txakurjabeok eta bai txakurjabeok gure artean, porque gure artean talka ugari egoten dira eta nahiko potenteak izaten dira askotan, eta gero txakurra ez dituztenen eta ditugunon artean ere talkak sortzen dira. Eta horietako talka bat izaten da, txakurren gorotzak jasotzeko momentuan. Ez dakidak izuten, baino Hernanin duela urte batzuk saiatu ziren sartzen, beste herrialde batzutan egin izan zuten, txakurren ADN hartu, zu albaiterira jute zinean, txakurra mikrotxipatu eta ADN hartzen zioten, eta zeukaten registro bat eginda, ADN-ena, eta orduan txakur baten gorotza jasoa ez egoenean, juten zian, egita. Hori nun, zer realdetan? Hernanin, hori Hernanin gertu. Iruditu zaitu Finlandia, Hernanin hasi ziren proiektu honekin, baina dakidan ez etzun aurrera jarraitu, usten dut, ez dakit ekonomikoki edo... Ekonomikoki etzan jasangarri izango. Ez, badakit beste herrialde batzutan laguntzak dituztela, hau egin alizateko. Alare, nire ustez, hemen arazo handiena da, kontzientzia falta zegula oraindikan txakurren inguruan eta txakurren elkarbizitzaren inguruan alor askotan, eta usten dut ez direla, ez dakit nola esan, kontzientziazio kanpainak egiten inongo aldetikan honen inguruan, bai? Eta orduan, talkak, ez? Esan dugun bezala talkak sortzen dira gure artean. Hemen Tolosan, ez dakit ikusi dituzuten, badaudela kutsatxo batzuk bezala, nun badauden poltsatxoak hartzeko, kutsatxo batzuk. Kakak jasotzeko poltsak. Hoi da. Eta ez dakit zergatikan, iaia beti utxak daude. Txoine, horrek merezi du... Rekirri bat. Ez pixkat motelola, enigmatikoa da ez. Enigmatik izango da. Baina, utxak daude, esan nahi duzu, poltsarik ez dagoela. Poltsarik ez dagoela. Orduan, nik ez dakit zergatik dan, nik usten dut, niri iruditzen zait askotan ardura hauek konpartituak izaten direla, eta txakur jabeotan pentsatzen detenean esaten dut, agian, daude momentu batean, ez, kakapoltsak ez dituzunak, orduan, lauzpagost hartzen dituzu, eta horrela ez duzu poltsak erostea jun behar, orduan usten dut, bate baino gehiago agian, horrela funtzionatzen duela. Eta orduan ez daudela poltsak, baina beste alde batetik ere iruditzen zait, udaletxak baduela, ez? Ardura bat, hauek betetzeko eta aukera hori izateko. Ze, usten dut dene gerta daki gukela, momentu batean atera kalera eta poltsak etxean aztu eta ez aukitzea, baina, hori ez. Hala ere, kasoietan, eta esaten dana, hauna mala, zakarrontzira zoaz, hartzezu edozen paper, edozen plastik. Hori egin dezuzuk, ez? Ez, utziko etor tordoa, txakurran tordoa kalerdian. Hori egin dezuzuk, ez? Eragotzin txakur jabek esango nuke, tokatu zaizula inoiz poltsa perfektoki gabe, zure txakurrakak egin eta jaso behar izatea. Dago txetos pakete bat, eta txetosa oso aislantea da, oso potoloa da, hor ez da usaiik geratzen. Geratzen zaizu, txetos usaia eskuan, baina... Kontuakin hartzen baiz du. Igual batez. Hori ere ez. Bueno, alare inguruan norbait baldin bada txakurra paseatzen daukazu eskatzea, edo nire kasuan poltsoan beti dago paperen bat edo zerbait erabiltzen detena hartzeko, edo taberna batera sartu eta poltsa bat eskatzea ere, izan daiteke, ez? Bai, eta usten dut, askotan pasatzen dela, norbaitek esaten dizunean, ni pasazaitelako ere ez, esaten dizuenean, edo bi aldetara tokatu zaitez, norbaitek esatean nire txakurraren gorotzatetela jaso eta agian ez dut ikusi, eta ja sentitzen duzu esateko moduan eta tensio bat dagola, orduan askotan ere defentsiboki, ez, erantzuten duzu, edo beste batean ikusi txakur bat kaka egiten ari dela, bere jabea ez dagola konturatzen, eta oain esango diot, eta nola, ez, nola ze jarrera hartzen duen horrean, eta joan, desan bidez, ketzea konturatu kaka egin du hor txakurrak, eta depende, ez, nola dagoen pertsona, modu batea, edo bestela erantzuten du, eta ni uste gaur izango naizela, uste dudalako, entzuleak ere badaudela horrela pentsatzen dutenak, eta, nik ere pentsatu dudalako, Baina, izango naiz pixkat kontra ingo dizuna. Oso no, a ber. Esan nahi dut, noski, aldenago, bigarren aukera hori askoz ere egokiagoa dela, eta nik ere horren alde egingo nuke, ez? Barkatu, txakurrak kaka egin dezakit ikusi duzun, baina iruditzen zait, hain beharrezkoa, jasotzea, kaka, kalian dago,
barkatu. Sutzen nau, zikindu iten du kalea. Baina, zutzen zaitu baita ere erretzen ari denak eta kolila botatzen duena? Bai, orokorren. Esaten diozu, kalean zaude. Nik, eta txakurrari, batzutan... Hemen debatea sortu dugu, Bai. Esatearena eta, kontuak eskatzearena eta enaiz oso aldekoa, baina adibidez gertatu izan zaitez, ez dakit, ikustea hor, baina bai, hori, izan daiteke txakurkaka, izan daitezke pipak, izan daitezke zigarrokinak, izan daitezke edo zer gauza, baina zikintzen aizea kalea, eta kalea denona da. Eta eruditzen zait oso importantea. Bai, honen inguruan, hitz egin dut hainbat pertsonekin eta esaten ziaten, ez? Esaten zu eske jendeak azkenean gero ere, txakurra ditugunekin asko sartzen dira, baina gero ikusten duzu nola jendeak botatzen ditun zakarrak eta lurrera, eta inork ez dienez ere esaten, eta horrek ere gu, basarratzen gaitu nola baitez, eta azkenean esaten zu, nik usten dut hemen bakoitzak bere ardura duela. Ez? Bakoitzak, gizaki bezala gure ardura daukagu, eta usten dut gauza batzek ez dula bestea justifikatzen azkenean. Azkaso, justifikazio hori bilatuko balu txakur jaberen batek, kontarik edera txakurkaka bereziki zikintzailea dela. Ez dela gauza bera paper bat erori zaio lan baiti, edo botadula, edo kaka bazapaltzea. Naiz eta horrek ez duen justifikazio bezala balio, justifikazio bilatzen hasita kaso txakur jabeak behar luke azkena, ez? Aurrekoan nahi kontatu dituzu bi perfil, ez? Kontatu ziaten, 3. perfil bat, San Juanen, eta esan, nola, zekizaki klase dau. Txakurrak akaiten du, ohitura da, jasotzen du, eta beti, zakarrontzira bota beharrean, botatzen du eskaira batzun azpira. Imagina, poltsa, kaka, eskaira azpira. Claro, hor pilatzen doaz poltsak, gauza bat da ez jasotzea potrondi batzea lako. Baina japen jaso dezula zeiza botatzen berriz lurrera, tio. Horrek bai ez du bat ere zen. Hori da, 3. multzo dat, baina porzentai txikia dago, ez? Gizabanako asko ez dira. Tanun ta San Juanen. Da pixkat esaten dena, ez? Hori zure etxean egiten alduzu. Egiten ez baduzu, ez egin kalean. Menik batzutan arropa lekuatetik jaso eta beste batean utzi hori egiten dut. Txikitan 10.000 aldiz izan diaten. Bai. Bai, bueno, gero beste alde batetik iruditzen zaitere hemen ikusten direla txakurren konportamendu arazoak eta begiratzen ditugunean bezala ikusten dela izebergaren punta, ez? Eta zentratzen gara gauza batzuetan. Baina egia da, egunerokoan talka ugari sortzen direla txakur jaben artean, txakurrek ez dituztenen artean, eta talka horietaz ez dala gehiegi hitz egiten, eta usten dut, inork ez dula ardura seriorik hartzen honen inguruan. Inor ez dala eseri hitz egitea txakur jabeekin ze behar duten, eta txakur jabeak ez direnekin ere ze behar duten elkar bizitza egokiago bat izateko. Eta usten dut, legeak daudela eginda, baina legeak daudela eginda pixka bat egoerak partxeatzeko. Bai, adibideak esateko, eta gaina iruditzen zain, lege hauek jartzen dituzten pertsonak, ez daukatela ideia gehiagerik txakur bat zer denaretaz. Osea, ez dakite jartzen dituzten legeengatik niri behintzat hori eramaten haute pentsatzea. Adibidez, azten baldin bagea pentsatzen potentzialki arriskutsuak katalogatuta dauden txakur hauetan, osea, azkenean nola, ondorio batzuk egon ziren, esan zuten, nola txakur hauek ezin duten mina egin, ez? Atera behar dute beti lotuta kalera, muturrekoa jarrita eraman behar dute, eta ezin dira inoiz askatu, ez? Eta honekin ja, hau konponduta daukagu. Txakurrak ezin dira kalean askatu. Orduan, jun behar dute lotuta 2 metro baino gutxi, osea 2 metroko uhal batekin, ezin dira inon askatu, eta jarriko ditugu udaletxe batzuk jarri dituzte, edo herri batzutan daude jarrita zonalde batzuk nun askatu daitezken, eta beste batzutan daude ordutegi batzuk jarrita. Hemen Tolosan, Larramendin dago jarrita, zonalde bat askatzeko. Eta esatezu ja, baina zenbat txakur bizi dira Tolosan. Eta nun aska daitu ezke txakur horiek? Hor bakarrik. Berez, hor bakarrik, bestela ezin dute egon askatuta. Eta beste udalerritan ere berdin. Donostin adibidez ordutegiak daude, eta zonalde gehiago daude txakurrak askatuta eraman alizateko. Eta niri adibidez ordutegiena askozaz gehiago gustatzen zait. Bai? Porque azkenean dauzkaz ordutegi batzuk nun txakurrak askatu ditzazkezun, eta txakurrak aske jun dezaketen, eta niri hori, ez dakit, iruditzen zait, egokiagoa, zebanatuago egon daitezke, ez?
deseskalatze fasean bezala. Bai. Ez? Antzeko zerbait. Bai. Eta usten dut hori saiatzen dila nire ikuspuntua da, eta hau da nire ikuspuntua da, bakarrik, baina nire ikuspuntua da, esan, herritarrak ez daude gustora, txakurra dutenak ez daude gustora, zer egin dezakegu, bere klasea egoteko benga jartzen dugu, zonalde bat nun txakurrak askatu. Alde batetik iruditzen zaidala inbertsio bat, ez dala egokiegia, ze azkenean, herritarron dirua ere bada, eta ez dagoela konsulta bat egin da zer nahiago dugun adibidez txakurrok daukagunak, edo zer nahiago duten txakurrak ez dituztenak, baizik eta... Nik adibidez esan dizut, barkatu, hori jarreko naizela txakurrik ez daukanaren azalean, baina gustatuko litzaiak ere entzutea, osea, zuek txakurrak dauzkazuenok, zergatik ito duzutara? Zuek txakurrok, Zuek txakurrak dauzkazuenok, zer da eskatzen duzuena, ezagit, zer botatzen duzue falta? Zer botatzen dugu falta? Azkenean, ja faltan bota edo ez faltan bota, da ere kontutan izatea, herritarron artean, txakurren inguruan doden talka askok sortzen direla, txakur askok gure artean elkarbizitza egiteko garaian arazoak izaten dituztela. Eta lege murriztaile hauek egiten dutena dela txakur hauen garapena ez ondo gertatzen uztea. Orduan, txakurrak behar dute aski ibili, txakurrak behar dute ingurunerekin aski erlazionatu, behar dute beste txakurrekin aski ibili, nahi baldin badegu beraiek mentalki sano egotea. Ezin duguna da, kontrol bat izan beraiengan, gero gainera beraiek arazorik ez izatea, eta gero gainera gizartean elkarbizitzako arazoak ez sortzea, hori oso zaila da. Orduan, behar dute, eta ia ez da guregati bakarri, baizik eta beraiengatik ere. Osea, behar dute espazio bat nun aske egon, baina beraien arteko erlazioak baldin badaude, erlazioak modu sano batean emateko aukera izatea. Pipikan deitzen dian leku hauetan, askotan ezin dira erlazio sanoak eman beraien artean. Imaginatu hogei txakur elkartzen direla hor, batzuk pelotan jolasten, besteak arazoak dituzte, ez dakit, beraien artean ezin da, eta gainera ez dira oso leku egokiak. Osea, esan nahi zut, daude beti edo maldetan, edo daude justo apartatuta bezala, ez dakit nola esan. Herritikan kanpo molestatzen ez dezun leku batean. Eta bestela, nik ez dut ikusten, gero badaude beste herri batzutan hobeto daudenak, Hondarribin adibidez, daude Irunen badago leku bat nun oso ondo dauden, Lasarten ere badaude beste leku batzuk nun oso ondo dauden, baina beste leku askotan ez. Eta hau arazo bada, orduan, guk zer nahi dugun, azkenean gure txakurrak ondo egotea, eta guk lasai paseatu ahal izatea ere kaletikan talka hauek sortu gabe. Nik ez ditut nahi talkak izan pertsonekin, eta askotan ikusten dut, oso murriztua nagola, nire txakurrarekin, edo nire txakurrari emateko behar duna. Ni ez naizelako hemen bizit, askatasun gehiago daukatelako, baina Tolosa batean, zailtasunekin aurkituko nitzake, naiz eta ia dan legea ere hemen oso malgua dela, eta ez direla jartzen multak esaten duten bezala, hori ere esan behar da. Eta, beste alde batetik ere autokritika egitea, nik konturatzen ez ere gure ardurak ere baditugula, ez? Eta azkenean, pertsona bat ikusten baldin badegu kalean, bildurra diona txakur bati, eskatzen baldin badegu lotzeko, txakurra lotu, ez? Ikusten baldin badegu gure txakurrak, beste txakur batekin erlazionatzeko arazoak izan ditzakela, hori kontutan izan eta ardura izan horrekin. Baina iruditzen zait, denak pixka bat gehiago jakingo bagenu beraietaz, horren erresa ez dakit, baina eskozaz erresago izango zala, gure arteko elkarbizitza, eta denak jakingo genukela zer eta nola egin momentu bakoitzean, gure arteko talka horiek zailago izango liakela gertatzea. Entzule batek idatzi digu, ea bizikidetza hori pixu batean, alegia, etxe bizitza batean, ez hainbat etxe dituen etxe bizitza batean, edo etxe bizitza dituen etxe batean, hainbat etxe bizitza dituen etxe batean, nola eman txakurrekin elkarbizitza hori. Eta askotan ere badaudela 3 txakur pixu txiki batean. Elkarbizitza pixuetan, egia da, eske horregatikan, azkenean, naiz eta txakurrak ez gustatu, edo bildurra izan txakurrak, beraiekin elkarbizitza bat izan behar dugu. Orduan ezagutzen ditut bi aldeak ere, ez? Alde batetikan
momentu batean pertsona batek esatea bildurra diola txakurrari eta pertsona horri ez kasu egitea, eta beste alde batetik bai txakur jabe bati esan ez gerturatu txakurrari bildurra du zaunka egingo dizu, eta hori ere ez errespetatzea. Eta niretzako nahiko erresa da, ez? Pixu batetik ateatzen zeanean bizilagun bat baldin badago, txakurrarekin sartu gaitezke barrura, edo norbaiti esaten baldin badiogu astensorera sartu zen ere txakurrak arazoa ditu, bueno, ez sartu barrura, ez? Txakurrarekin. Eta, bueno, nik ez dakit pixu batean zenbaterainoko zenbat txakur izan ditzakegu. Nik ez dakit arazoa den 3 txakur izatea, edo txakur horiek sortzen duten soinua, edo usaina, edo ez dakit oso ondo zein dan, osea, ez dakit hori entzuleak zeren berez, 3 txakur ondo daudenak lasai asko bizi dezakete, pixu batean, bere irterak baldin badituzte, beraiek lasai baldin badaude, nik hortan ez dut arazorik ikusten, legealdetikan egia esan, ez dakit zenbat txakur izan ditzakegun pixu batean gurekin elkarbizitza egiten. Nik gogoan dut, nire etxean, zegoela etxe bizitza bat, txakur bat zeukana, oso zarra zen txakurra, eta zeukan zerion, usain oso fuerte indartsua. Eta oso desatsegina zen, eta somatzen zenuen, naiz eta ez gurutzatu zuzenean haiekin, noiz atera edo sartu ziren etxean, noiz zabaldu zuten etxeko atea. Usaitzen zuen oso fuerte. Hortik dator zure antitxakurrismoa? Ez dela antitxakurrismoa. Nik antitxakurretan badaukat hori, usainarekin kosta egiten zait. Hori onartuko dut, eta bai, hori, bueno, ez dakit. Baina gogoan dut hori, bueno, izan zen pixkat muturreko egoera bat. Baina, pixkat arazo bat zen. Egia da, arazo bat zen. Niretzat arazo bat zela. Hombre, kasu hortan ere dago, txakurraren higienea garbituko zuten. Eta hori pertsonekin ere gertatzen zait, Esan nahi dut, pertsona bat pasatzen zaidanean. Keston kiratxarek dariola. Olorex. Olorexak ez ditut maite. Ez, olorex zehazu. Ez. Nire ez Maria Lorex. Bueno, bai, izan daiteke. Usaia, ez dakit kakak darion usaia ere oso egokia da, baina entzuleak oraindik hortxe dabiltza, kakaren gaiarei tiraka, batek esan dugu, txarri, ez da berdina kaka zapaldu edo pipazala kolillak eta bar, naiz eta ez ongi egon. Eta jartzen du, Hernaniko kasuan, esango nuke neurriak ez duela aurrera egin zakurren nagusiak manifestazioak egin zituztelako eta serrea sortu zelako. Daiteke, ez dakite. Kaka, barkatu, lehenengo zehara itzuliz, kaka zapaltza pakitez dela. Normalen, iruditzen zait daola, lehen aipatu dugu, txakurren aurkako igual fijazio. Eta gau oso normaltuta edo kolillak ikustea lurrean, adibidez. Edo... Baina beste batek ere jartzen du, arratsaldeon txakurkaka jasotzeak azken finean besteekiko errespeto jokaera eta bat dela uste dut, kalean aurrak, jendea, txakurrak eta bargabiltza eta kontuan hartu behar da, txakurren kakan sabeleko parasitoen transmititzaileak ere badaudela eta bar. Higieneari edo erreparatuta, edo salubridadeari, osasunari begiratuta ere, bueno, izan daitekela horrelako... Ez dut uste hemen inorari denik defenditzen txakurren kakak ez jasotzea, Ez, hori da. Baina egia da, esaten genuna dela, bueno, txakurren kaka kritikatzerakoan ere norberak gure eguneroko txakurrez aratagoko bizitzarekin zer egiten dugun ikusi barko genukela eta aztertu, ez da, autokritika hortatik ere abiatu. Hoi pasatzen da ere kanpora oso erresa dela. Ondartzan asuntuakin, ez? Ondartzan txakurrak ezin dute egon, zikitzen dutelako, eta bar, naiz eta orain gauzak aldatzen joan, ez? Baina gero ere planteamentu bazo den, ez? Jota ondartzen nola bukatzen dute, ez? Txakurrek zikintzen dutela ondartza? Bueno, claro, higiene aldetikan, ez? Pixa egiten dut txakur batek ondartzan, edo kaka egiten dut txakur batek ondartzan, eta nazka, ez? Nazka ematen digu, eta gero, nola galditzen dira ondartzak ere gu alde egiten dugunean, ez? Eta esate zuten, eta zergatikan, ez? Zegia da, badagola jende, nire ustez, asko, osea, ez dakit gehiengoa, baino arduratxua dena horrelako gauzekin, eta azkenean nahi dutena da egunerokoan, bere txakurrekin, momentu gehiago konpartitu, eta askotan ezin dugu hori egin. Orain hasi dira, orain hasi gera hori egin ahal izaten, dog friendly irratia bezala. Dog friendly lekuak daudelako, eta gero ere iruditzen zait, turismoaren aldetikan eta gauzak aldatzen ari direla, ikusten dutelako turista potentzial batzuk gerala, geroz eta pertsona gehiago dituzte txakurrak, orduan dena mugitzen, alde hortatik dena mugitzen hasi da. Nola gatzen digan kostako herriak igandetan turisten invasioen ondoren?
Etxarri gizahua dago tematuta. Hemen kostakoak etzatenak. En fin. Bai, orduan, bueno, nik usten dut hor badaudela gai desente aztertzeko eta batez ere nik usten dut ikusteko zeintzu diran txakurren benetazko beharrak eta nola egin dezakegu, ez? Beraiek integratu egoteko eta denak hobeto bizitzeko, ez beraiek bakarrik, orokorrean denak iruditzen zait hobe bizi dezakegula. Bueno, Nora, ez dakit, hori utziko dugu akaso gaia laburbiltzeko esaldi modura, edo azken errematerik edo azken gozarik baduz esateko. Oso ondo iruditzen zait, aterako beste bat, hasi. Bueno, agurtu egingo zaitugu, datorren astera arte, eta gu poliki-poliki kantu honen bitartez errefuxiatuen egoeran edo zartxo bait murgilduko gara jarraian. Gero arte. Utzidazu kontatzen, zederra den itzultzen. Utzidazu kontatzen, malko urdinen artean. Utzidazu kontatzen, zederra den jakitea. Maiteko zaitu dala, itxasuaren beste aldean. Utzidazu kontatzen, genizarren artean. Utzidazu lastantze, irakordean. Utzidazu kontatzen, zederra den zuikustean. Utzidazu kontatzen, zederra izango den itzulera. Elkarren besoen zabalera. Zuen fede guztia zuen min malgoak baretzean. Utzidazu kontatzen, behinume zirela, amestu zutela, itxasuaren beste aldeaz, egan egiteko egoak, bakean bizitzeko, ez dute besterik nahi, hor gurekin dantzatzeko. Zederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera. Zuen fede guztiei eustean, zuen min malkoak baretzean. Zederra izango den itzulera, elkarren besoen zabalera. Zuen fede guztiei eustean, zuen min malkoak baretzean. Ekainaren 20 larunbata errefuxiatuen nazioarteko eguna ospatu da, naiz eta ospatu baino gehiago aldarrikapenez betetako eguna izan dugun. Errefuxiatuen errealitatea beti izaten den arren zaurgarria, pandemiak jotako errealitate berri honetan salatu beharreko egoerak eta aldarrikatu beharreko eskubideak areagotu egin dira.
COVID-19 dela eta asilo eskatzaile askok ezin izan dute bizilekurik topatu, eta salbuespen gutxi batzutan izan ezik ez dute prestazio sozial publikorik jasotzeko eskubiderik ez da bizitzeko gutxineko diru sarrerarik ere. Horren guztiaren eraginez ezin izan dute irtenbide sozialik edo mundurako irtenbiderik prestatu. Zehar Euskadik errefuxiatuen beharra kontuan har ditzatela eskatu die Euskal Erakundei. Horrez gain, uztailaren 12ko hauteskundetara begira, hainbat konpromiso eskatu dituzte. Lehenik, Euskal Autonomia Erkidegora asilo eske iristen diren pertsona guztiek eskubide, zerbitzu eta baliabide publikoak baliatzeko aukera izan dezaten bermatzea. Haien jatorria edozein delarik ere eta Euskal Autonomia Erkidegora edozein modutan iritsita ere. Ondoren, nazioarteko babesa eskatzen duten pertsonei eta errefuxiatuei harrera egitea eta gizarteratzen laguntzea. Eta azkenik, Espainiako gobernuari eskatu diote jar ditzala abian zenbait neurri oizkanpoko erregulazioak gauzatzeko. Egoera irregularrean dauden atzerritarren eskubideak bermatze aldera. Gainera, migrazioak kudeatzeko eredu berri bat sortzea beharrezkoa ikusten dute malgua, arina eta eraginkorra asilo aukatu zaien pertsonek lege estatus erregular bat lortu alizateko neurriak jasoko dituena. 2019an 31.000 asilo politiko eskaera izan ziren, eta horietatik 5% besterik etzen onartu. Horrek ia 30.000 pertsona babesik gabe utziko lituzke. Aurten balorazioak azkarregi egiten markatu, eta Espainiako asilo, migrazio eta integrazio funtsa gainera 1,7 milioi euro bideratu ditu pertsonak euren jatorrietara itzulera egin ahal izateko. Horre guztiak kezka eta susmo txarra eragin du elkartean. Errefuxiatuen eguna aitzaki, larun batean Donostiako gizakatea osatzeko deia zabaldu zuten hainbat eragilek. 11 elkartek egin zuten bat deialdiarekin eta hainbat aldarrikapen egin zituzten. Aurka jarrera irmoa hartu dezatela aldarrikatzen dugu. Bai eta errefuxiatuak eta migratzaileak erabiltzea eragoz dezatela, eta bizikidetza eta bakearen kultura sustatu dezatela ere. Euskal Herria begitsua izatea nahi dugu. Desberdintasunekiko errespetua erakutsiko duena. Egungo gure gizarteak osatzen dituzten pertsonez osatua. Edozein dela haien sorlekua. Eta eskubide berdintasuna eta kulturen heterogenotasuna oinarri izango duena. Donostian aldarrikapenak egin bai, baina errefuxiatuei ere boza eman zieten eta hementxe errefuxiatu gazte baten testigantzan, naiz eta oraindik gazteleraz ari den eta gazteleraz aritzeko zailtasunak izan, momentu unkigarri ere izan zen. Muy buenos días. Soy el extraño, soy el extranjero, soy el joven que ha dejado su familia y su tierra para buscar el mejor futuro. El viaje ha sido muy duro, pero tengo fe en conseguir mi objetivo. Soy el joven que llegó a Donostia, esperaba encontrar una tierra de acogida. Hortxe ditu zailtasunak eta instituzioi erreklamatzen die euren babesa edo. Trabajar en un futuro. Soy el joven que no entran en los planes, en las instituciones hortxe lortzen dezatea, eta hori da pixkate aldarrikatzen dutena, ez? Bai legeak egin eta baina aintzat hartu behar dietela. Eta saio horretan beste momentu unkigarri izan zen, Gorka Zabaleta, abeslari oihartzuarrak bertsoa edo, musikari gabeko kantua edo bota zienean. Ertzak biltzen diren sohortze beretan, ispilu epelen jaio hotzetasetan, zinezko hitzetan, zinezko ustetan, diruaren erakin aipagarria, gaude mende honetan nola argaldudan, nola erregai garbiak ezagutzen ditudan, ulertzen ez dudan, erretzen jugunan, 0 bat 2 hiru garren munduan, 3 2 bat 0 gorantz bat joan, ulerte zinea dena, nola ulertzen dan, zuen eragina, errespetatzen dan, zinez esan ekea, zinez esan jartzeko bakea batera, gosea, hura gaizkilea, hura, hura.
Hori Donostian eta nazioartera begira jarrita Italiako gobernuak ere duela egun gutxi migranten aldeko aldarria egin du baratzetan lan egiten dutenen erregulazio legea aldatu zuenean. Hori gertatu zenean Teresa Belanobak, nekazaritza elikadura, baso eta turismo ministroak emozioz beteriko adierazpena egin zuen, bera ere soroetan lan eginikoa baita. Grazie. Un ultimo punto, Presidente, che voglio richiamare e che per molti può essere considerato un punto non un punto accessorio, per me, per la mia storia, parte hartzea è hasi eta fondamentale. Eta ezen jarraitu. Puntu garrantzitsua, oinarrizkoa dela aipatu eta, malgotan hasten da Teresa Belanova aipatu dugun politikaria. Eta hori ere eskertzen dugu politikarien emozio une horiek eta batez ere horrelako erabaki baten aurrean direnean, eskertzekoak direlako. Baina, erabaki politikoen esperoan, migranteentzat biziraupena da lege. Eta etorkizun hobearen bila aritzea mugak gainditzearen erronkan datza. Ospakizuna boza abestuz egiten entzunal izan ditugu Melillako esia gainditzen dutenak. Muga zeharkatzen dutenean Afrikatik iristen diren migrante eta errefuxiatuek boza oihukatzen dute. Berpiztea edo garaipena esan nahi duen garrasi hori haien bizitza filosofiaren parte da eta askotan agertzen da beraien abestietan. Adore eza ez da afrikarra, ama. Modu batean edo bestean, baina dena ondo aterako da. Filosofia hori lagungarri egiten zaie behin muga zeharkatuta ere boza txiki bat besterik ez baita Europara iristea. Hortik aurrera gainditu behar dituzen zailtasunak ugariak baitira. Askotan, zailtasunak politikariek eurek sortuta. 2012an esaterako, Teresa Mayk esan zuen, giro arrotza sortu behar zela erresuma batura migranteak joan ez zitezen. 2018an ere, Windrush bezala ezaguna den eskandaluan, pertsona ugari atxilotu eta deportatu zituzten, hartara haien oinarrizko eskubideak ukatuta. Urte berean, 2012an Espainian osasun lege aldatu zen eta osasun sistema unibertsala izatetik baldintzapeko osasun zerbitzu izatera pasatzen askorentzat. Zailtasunen eta injustiziaren itsasoa zarago denok bilatzen dugu seguru izateko babeslekua, ondo bizitzeko lekua. Eta askotan hori bermatzea gure erabaki politikoen menpe dagoela gogoratu behar dugu. Lloran los cielos, aúlla el mar, mueren los sueños en ultramar, las olas sellan su tumba, Europa pierde las uñas, duerme. Eta gaur astelena kanpotiarrak tartean aipatu dugun guztia errefuxiatuen inguruan egindako hausnarketa hau berare baliatu nahi dugu garapen ekonomiaren inguruan aritzeko eta gurekin dugu dagoeneko Irati Trantxe beraz arratsaldeon eta ongi etorri Irati. Arratsaldeon. Bueno, aipatu dugu garapen ekonomia hori, aipatu dugu errefuxiatuen egoera eta krisi migratoria hauen atzean azken finean erabaki politikoak badaudela eta askotan ekonomiatik edo beharretik ere bideratutako egoerek ez sortzen dutela guzti hau ez? Bai, hori ez. Bada garrantzizkoa nik uste eta azpimarratzea egoera zaila hauek ez direla zerbait naturala, ez? Ez dela, baizik eta erabaki batzutan dagoela oinarrituta, zuk komentatu ezun bezala, ez? Lege aldaketetan. Eta, bizitza zailago egin nahi horretan askotan, ez etorri alizateko, edo erosoago egiteko, ez? Beste gutxi batzuen bizitzak. Eta gutxi batzuen komunitateak edo lurraldeak, ez? Eta pixkat horrekin erlazionatuta nola sortzen diren, orain nekropolitika edo deitzen zaiona, ez? Eta uste noizbait ere komentatu egula, eta azkenean da politikak egitea, hori ez? Erabakitzen duten politika horiek batzuk hiltzera ustea, ez? Eta orduan, Eta bizitza ere bizirautea denean. Claro, hori da, ez? Bizitza bizirautea denean, eta
eta bizirauten saiatzen ari diren hoiek, segunda ze egoera duten, lege edo politiken bitartez, ez, hiltzen ustea. Orduan, egoera horretan, ez, ni uste ere garapen politiketaz hitz egingo dugula, baina ez dugula ahaztu behar, ez, kontestu horretan ari gerala. Eta kontestu guzti hori marrazterakoan gure ekonomian hain ardaz diren hainbat kontzepture agertzen zaizkigula, globalizazioa esaterako. Dirua edo kapitala edo interesak oso globalak dira, gizabanakoak ezain bestez. Claro. Eta globalizazioa zari garanean, ez? Eta eginanean mugetaz, mugak dira pertsonentzat, ez? Baina ikusi dugu eta aurreko asteren batean ere komentatu genuen, nola kapitalak ez daukan mugarik, alderantziz. Gero eta errezagoa den, ez? Dirua toki batetik bestera mugitzea, edo ez bakarrik dirua, baita ere, ez? Merkantziak eta orduan, mugak bai, baina norentzat, ez? Eta zertarako edo, eta nork erabakita eta ze interesekin, ez? Eta globalizazioa guzti horretan dago, ez? Eta ikusi da, azken hamarkadetan nola mundu mailako erakunde desberdinek, ez? Politika berdinak aplikatu dituzten lurralde guztientzako, eta politika horiek gainera oinarrituta, errezeta olako, ez? Milagroso batzuk izango balira bezala, ikusi dela argi ez dutela funtzionatu, eta gaina, guzti hori, regularizazioak entzen, ez, privatizazioan, eta, desde logo, pertsonen zaintzak erdigunean, askoten hitzein dugun hori, guztiz kanpo uzten, ez? Eta baita ere, pixkat, kolektibitatea, edo pertsonek ez elkartzen geanean daukagun, ez bakarrik indarra, baita ere, ez, bizitzako hainbat aspektu, guztiz kanpo uzten, ez? Eta horrek sortzen duen, hori, ez, zailtasunak ere bai, ez, bizirauteko, azkenean daukagunean ez, komunitate bat bizirautea ere errezagoa da, eta nik uste ez, azken hamarkadetan ere politikak hoien aurka jundirela, ez, eta globalizazio horren aurka jundela guztiz, orduan, kontestu guzti horretan, ez. Hor badago irati trilema bat, ez da nola arazo hirukoitz bat, edo hiru erpinetan oinarritutako arazo bat, edo nola itzul daiteken hau, azaltzen duena guztia borekatzearen trampa edo zailtasuna edo, ez? Bai, ekonomialari, normalen ez dago asko hitz egiten ekonomialaritaz, baina kasu honetan, Dani Rodrik ekonomialariak hitz egiten dolako trilema batetaz, globalizazioaren ezintasunaren trilema, edo horrelako zerbait, ez ditzuliko genuke. Eta berak esaten duna da, globalizazioak 3 erpin dauzkala. Alde batetik demokrazia, beste aldetik integrazio ekonomikoa, eta beste aldetik burujabetza nazionala. Eta 3 horietatik 2 bakarrik direla posible. Orduan, sustatzen baldin badaugu integrazio ekonomikoa eta demokrazia, burujabetza nazionalaren aurka joango da, ez? Eta askotan kritika asko jaso ditu, oso protekzionista delako, edo, baino gero eta argiago ikusten da, betetzen dela. Betetzen dela, bai. Desde luego 3 gauza horiek sustatzea, ez dakit 2 posible den. Hori, baina desde luego 3ak sustatzea ez dela posible, ez? Hor, estatuaren papera ulertu behar da ez irati, eta politika ekonomiko modura ere, zenbat nahi dugun estatuaren papera gurean izatea. Claro, eta gaina, honek sortzen duna ere ez, trilema horretan, alde batetik, ongizate hori, lehen komentatu den bezala, ez? Ongizate kolektibo hori, ez? Politika nazionaletatik gelitzen da, ez? Eta estatuaren papera ere ikusi da askotan, aldatzen jundala, ez? Batzuk esaten zuten estatuen papera murrizten jungo zala, baina beste batzuk azpimarratute, eta niri hori interesgarrago iruditzen zait, neoliberalismoaren baitan, ez? Eta hori desregularizazioen baitan, eta privatizazioen baitan, eta ikusi dugun bezala, ez? Azkenen, sektore publikoa murrizte horren, ez? Baitan, nekropolitikak, guzti horren baitan, estatua ez dela desagertu baizik, eta neoliberalismo horrekin jondela aldatzen, ez? Eta nik ustez neoliberalismoak edo kapitalismoak eta badaukala horrelako gaitasuna, ez? Ez dizut kentzen baizik eta, etorri nerekin, ez? Etorri nerekin, baina nire arau hauen barruan, ez? Eta orduan ikusia, estatuak nola jundiren legeak aldatzen, eta zuek ere hasieran ez aipatu dituzu hainbat lege, pertsonen aurka joaztelak zuzenean,
Kapital handien mesedetan, edo, hori ez, baitare pixka bat arau globalak ere nola jundiren, komentatzen genuen ere beste non batean, ez? Nola jundiren hori diruaren mesedetan, nola jundiren hori ez, garapen konkretu batean, eta azkenean nola estatua ere politika hauen baitan jarri den, ez? Hor daukagu zorraren krisia, hor daukagu, gastu publikoaren murrizketa, prekarizazioa, eta azkenean nola hortikan sortu den, esaten duzu prekarizazioa, baina eske prekarizazio askotan araututa dago, ez? Lan legeak... Sortua dago. Claro, ez? Lan prekarizazioa handia dago. Baina eske horratzean... Horren kontra nola egin, horrela suposatzen bada egin behar dela lana. Claro. Hori da. Legeak aldatzen hasi beharko genuke, ez? Hortik. Claro. Eta horregatik berriz ere ez, trilema horren garrantzia, zen, azkenean hor, herritarren kolektibotasunaren garrantzia, ez? Eta lege horiek aldatzeko, eta azkenean ez, gauden sistema hau aldatzeko, antolatu beharra dagola, ez? Eta beste indar batzuk sartu behar direla hor, bestela, pixkat, hementxe ez, mundu honetan gaude harrapatuta, eta zaila da, ez? Eta batez ere hori ikusita ere nola legeak hori babesten duten, ez? Edo hori sortzen duten askotan. Irati, horre garapen ekonomiaren inguruan ari gara, estatuaren papera, ekonomia tesi ezberdinak, edo erabaki edo politika ekonomiko ezberdinak, baina garapenaren gironetan, eta batez ere krisi migratorioi erreparatzen badiegu, errefuxiatuaren estatusari erreparatzen badiegu, agertzen da hor segituan kooperazio politiken errealitatea, ez? Eta horre ere badago mamia, eta ez da erresa, ez? Ez da erresa, ez. Eta niretzako garrantzizkoa da hori, ikustea kontestu honetan dala, ez? Azkenean, kooperazio politika badira, egoera hobean, ekonomikoki, esango genuke, ez? Baina egoera hobean dauden lurraldeak, egoera okerragoan dauden lurralde horiei, ez? Laguntzeko mekanismo bat, baina zaila den, ez? Kontatu dugun kontestu horretan, bazkenean partxe txiki badela, ez? Beste gauzak ez baditugu aldatzen, zaila dela, ez? Eta orduan, pixkat horta zitzeingo dugu, zen, interesgarria da, eta nire iritzen zait, beharrezko politikak direla, gaur egungo egoera ikusita, baina modu kritiko batean ere begiratu behar direla, ez? Kooperazioa ipatu dugu eta kooperazio hitz egiteko ere gaur badugu gonbidatu berezi bat gurean Irati. Kooperazioan aditu delako, bere ikasketak ere horretara bideratu ditulako. Duela gutxi arte Kolonbian genuen, kooperazio ikasketa horien praktikak edo lanketak egiten, eta nire krisi... Koronavirusak Kolonbian topatu. Hori da. Eta nire krisi migratorioa gertuti bizitzeko aukera izan du. Imanol Legarda, arratsaldeon eta ongitorri. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Prekaritatea ipatu nire pizkat konexio prekarioa daukatu bertan, espero elkarrondo entzutea. Lasai, ondo jasotzen zaitego. Irati, zure eskutziko dugu Imanol, ez dakit, kooperazioaren inguruan, nondik bideratu nahi digun, gure galdeketa, edo nondik harrapatu nahi dugun, Imanol, erpin asko ditu kasu honetan kooperazioaren politikaren munduan ere. Bai, eta nik uste lehenengo agian entzuleak ere kontestu batean jartzeko, garrantzizkoa dela saltzea, garapin iraunkorreko helburuak, ez? 2030 begira, jartzen dira olako helburu desberdinak, eta kasu honetan hainbat helburu jarri ziren, 17 helburu, hainbat helburu txikiagorekin, eta pixka bat agenda horretan oinarrituta egiten dira gaur egun politikak. Ez bakarrik kooperazio politikak, baizik eta politika publiko asko ere bai, ez, hori kontutan hartuta aplikatzen dira. Baina horrek ere badauzka bere kritikak, ez, Manon? Bai, esan duzun ez bezala, eta bakarrikan kooperazio munduan ikusten denaz, hezkuntza alorren eta ere azkenean dira irizpide batzuk gida moduan hartzen direla. Igual hor dator ere kritika nagusiena, gida batzuk dira, baino ez dauka exigibilidaderik edo, osea, azkenean estatu bakoitzaren, ez dakit, borondade honez edo betetzeko direnak. Hori nik uste dela kritikarik azpimarragarriena, baino eske
Ezin dira bestelako exigentziarik txertatu, ze bestela estatuak ez dute sinatuko. Gaina hor badaude kontradikzio batzuk, azkenen sinatu dituzte estatuek edo estatu guztiek parte hartzen dutela agenda honetan, baina gero lako akordio konkretuak daudenean helburu hauek sustatu ahal izateko estatu askok esaten dute ez? Gauza konkretu horietan ez direla sartuko, ez? Eta okerrena da batzuetan ez dutela ez esaten, eta baiezkoa esaten dute, eta sinatzen dute, baina inoiz ez dute ratifikatzen, dala benetan esan nahi daukan ekintza. Orduan, hori ez da bakarrikan agendarekin gertatzen eta ODS-ekin, batez ere nazioarteko tratatuekin eta giza eskubideekin igual zerikusi zehatzago batekin, hori askotan ikusten da ratifikazio eza hori edo. Ze oso ondo gelditzen da, hori, azkenean ekimen bat egiten duzu, sinatzen dezula esateko, baina gero hori ez doa inora. Claro, bai, eta politika hauekin beraz, erronkak hori ez, pixka bat lortzea, helburu espezifikoiek benetan, konkretizatzea, egia da, beste kritika badala askotan, daramazki gula hamarkadak, horietako hainbat helburu lortzen saiatzen, eta agenda berri bat sortzen den bakoitzean jarraitzen da pixka bat enfoke berdinarekin. Bira, hau ez genula lortu jarraituko dugu, pobrezia erenera jeizten, edo, eta 30 urte pasa dira, eta urrengo. Zentzu horretan egia da ni naizela zehazki hontan aditua, baino bai naiz eta hauts kritikoek aipatzen dutela aurreko helburuekin alderatuta oraingoek badituztela mintzat aurrera pausu bat edo. Osea, orain datzagu 2030 direnek lehenozian Objetivos de Desarrollo del Milenio. Horietan, etan bat ere burutu, bakarrikan igual pobreziaren ingurukoa eta hor ere sartzen da nola neurtzen dituzun, ezartzen dituzun objektiboak edo, ze pobreziaren ingurukoa aipatu dezula adibidez, bai lortu zen eta munduaren parte handi batek azkenean superatu intzun pobrezia estremo bat, baino gero hori nola neurtzen den, zera, pertsona bakoitzeko egunean $1 batetikan gora ja eukita ja ez da pobrea. Osea, hor ere batzuetan helburua lortzeko jartzen, osea, ematen direla pausuak, baino eske helburu horiek batzuetan ez dira bat ere ambiziosoak. Ez dakit nola esan. Edo naiz eta bete oraindik asko gelditzen dela betetzeke. Hor, Imanol, beste gai delikatua da, estatuek hartzen dituzten politika horien koherentziarena, ez? Eta hor ere badago lanketa prozesu bat, baino aipatzen genuena, ez? Bai, onartu bai, baino gero politika horiek nola gauzatu, azkenean hori inkoherentzia asko sortzen direla, eta hori ere bermatu edo jarraitu beharreko zerbait dela, ez? Politika horiek nola gauzatu eta ze koherentziatik. Bai, hori da egiten, behintzat, hirugarren sektore edo, gobernuz kanpoko erakunde aldarrikatzen duten gauza garrantzitsuenetarikoa da hori koherentzia politikoa eskatzen dela, ze azkenean askotan ikusten dugu bai, orain dago ni titulo pertsonalean egiten, ikusten dezula gobernu maila desberdinetan izan daitekela jaurlaritza edo bestelakoak. Alde batetik benetan proiektu politak eta eramatituztela aurrera, benetan helburu on batzukin, baina eske hori baldin bada beso bat, eta gero daukazu beste beso bat, azkoze indartsuagoa, guztiz kontrako helburuak dituenak, hor ze puntura arte daukan logika, hori jaurlaritza batek eukitzea oso lerro on bat kooperazioan, eta gero bere internazionalizazio eredua dena izatea. Zakit. Claro, pixka bat hori ez, kooperazio politikak badira lerro konkretu bat, ez, kooperazio izena dutena, eta beste guztia antikooperazio politikak izango balira bezala, ez, pixka bat kontra esan hori. Gertatzen da gainera, ez, duela gutxi Espainiar estatuko migrazioarentzako fondotik eta bideratu dira diru funts batzuk, hain zuzen ere euren herrietara itzulera bermatzeko, ez, eta justu euren migrazio hori gureratu edo Espainiartu beharko luketen funtsoiek bideratu direla hemen dauden migranteak euren herrialdetara itzultzeko, ez? Eta horrela aurki genitzake inkoherentzia mordoa, ez, Imanol, eta azkenean zilegitasuna galtzen dute politika horiek euren artean kontra jartzen diren momentuan, ez? Guzti, eta batzuetan barkatu irati esan. Batzuetan igual ez dela horren argi ikusten, aipatu dezuna adibidean, bai, baina gero askotan,
beste beso hori dala, zenolako enpresetan inbertitzen da, externalizazio eredua zein da, orduan, batez ere, orain pixkat modan jarri da ez, neostraktivismoaren inguruan hitz egitea, hor dazkazu talka egiten dituzten interes asko, edo justo azkenengo astetan kafen azkenengo erabakia Israelen inguruan, horlako hainbat adibide dituzu, benetan zalantzan jartzen duena, ze puntura arte zentzu daukan, bestea bultzatzea honek indar gehiago baldin badauka. Claro, guztiz. Eta pixkat ere, uste, garrantzizkoa dela, komentatzen genuen egun hauetan, gai honi buruz egiten, nola puntura arte, azkenean gobernuz kanpoko erakundeek egiten dituzten politika hauek, badiran sektore publikotik asumitzen ez direlako, Bai, guztiz. Eta hori gertatzen da, nik uste batez ere ikusten dela estatu mailan barnera begiratuta, batez ere, adibidez, migrazio egoeran dauden pertsonei ematen zaien harrera asko geratzen da erakunde hauen esku. Eta hartzen dute ardura bat, superrondo hartzen dutela eta eskerrak benetan, baina berez estatuak euren zerbitzu publikoen barne hartu beharko lukela. Baina gero ere, gauza bera ikusten dugula nazioarte mailan. Adibidez, niri burura datorkidan adibiderik igual esan guretsuena, baina igual niri personalki tokatu zaitelako, eta bakit inigo zu ere bertan izan zinela, Algeriako errefuxiatu kanpamentuetan, Saharauietan, hor lan benetan oso lanketa politak egiten direla, horrelako erakundetatikan, eta azkenean soziedad zibiletikan ateratzen dian ekimenetatik, baina hor Espainiako gobernuak bere garaian hartu beharreko ardura edo, azkenean pertsonek hartu dute, ez du estatuak hartu. Eta dia partxeak, azkenean, naiz eta erakundek oso handi bat izan, zure eskura daukazun ahalmena murritza izango da. Azkenean, tirita bat jartzea da, kriston zauri handia dagoen toki batean. Eta pixka bat bukatzeko eta ikusita Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeak aste gutxiren buruan direla, normalean, gobernuz kanpoko erakundeek aprobetxatzen dutena agenda politikoan sartzeko aldarri batzuk, aldarri askotan ez direla, nahiko xumeak direla eta irakurretan nahiko logikoak izan daitezkela, nahiko oinarrizkoak, ez dakit xumeak, baina oinarrizkoak, eta orain ere koordinadorak egin du dokumentu bat 3 punturekin, pixka bat eskatzen, justu komentatzen ari zinen hori, gure eguneroko politiketan koherentzia gehiago, presentzia gehiago, eta ez erabiltzeko hau gauza politiko bezala, edo egoeraren arabera, baizik eta, benetako behar bezala. Bai, 3 puntuen artean bat justu aipatu eguna da, koherentzia politikoa, igual aipatu dugu parte batetik, besteanik ez dut horren beste kontrolatzen, baina da azkenean politika fiskalen bitartez lortzea helburuak. Azkenean, atak eta horrelako erakundeek aldarrikatzen dutena da, benetan bidea badagoela, benetan fiskalki estatua eraginkorra baldin bada. Gero eskatzen direna, zuk esatez duna, diela gauza oso obioak, baina batzuetan aldarrikatu behar dira, eta ere transparentzia kontuak, eta horre ematen da ere pixkat, nire ustez, batez ere gaina, Euskadi gaur egun daukan kooperazio maila nahiko altua da, estatuarekin alderatuta, baina kompetentzia izugarria sortzen da elkarteen artean, zelan ematen diren adjudikazioak, eta orduan, gero eta gehiago ematen dira konkurtso publikoak bezala puntuekin eta, baina gaur egun oraindik badaude hitzarmenak non argitasuna ez dago horren presente. Bueno, mila esker honekin bukatuko dugu, badauzkago hainbat erronka. Hemen luze heltzeko moduko gaina ere badugu, baina egia da, denboratze ere mugatuta gabiltzala beti ere, baina eskerrak emango dizkigu Imanol Legardari, gurekin egon delako, eta bere tesigantzak benetan osatu duelako, kontatu nahi genuen hori. Bai, hori da, ustea ze garrantzizkoa diren politika hauek, baina nera berean zenbat erbinertz eta kontuan hartu beharreko gauza. Imanol Legarda, mila esker, eta laizter ikusten dugun elkar, eta mendiken ere gure estudiotxoan beste batean hartzen dugun denbora guztien inguruan sakonagore aritzeko. Ondo izan, eta esker mila. Primeran, ondo segi. Aio. Eta Imanol Legarda agurtuta, gu bagoaz aurrera azken txampan, baina giro gozo-gozoan. Era ustu bidetik Ametxen errauntzen Kea
duzu, oh, darling. Gorri iguna Espainiak basate. Bigarren kafean gustatzen zaigu gure burua ezagutzeko trikimailuak deskurritzea baiet. Bai. Ez que txarri behatu jozu, eta uste non behatzago galdera zala. Ez dena hau gaizki ulertzea, ze, bueno, badaukalako beste irakurketa bat guztionek, baina... Bueno, jarrai. gustatzen zaigu gure burua ezagutzea eta etortzea jendea, hortan lagunduko gaituena. Ezagut dezakegulako gure burua txakurren zaintzan, emozioi erreparatuta edota bidaiatzen ere. Oraingo honetan, hilerokoari begiratuko diogu gure gorputza ezagutzeko. Eta horretarako konbidatu ditugu, Ane Narbarte Lasa eta Maialen Aristegi Sánchez. Irudia eta hitza batuta, biek osatzen dute Lore Gorri. Hilerokoa zabal hitz egiteko gunea edo bozgorailua ere izan daitekena. Bikote, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Kaixo. Bueno, hasteko azalduko ditugu terminoak eta, guariko gara ziklo menstruala, zariko gara hilerokoaz, baina batetik, hasteko ez dira gauza bera, ez? Ziklo menstruala aipatzen dugunean, ez gara odolaz bakarrikari, eta, bestalde egun batzuk irauten dituen denbora tarte labur hori bai izango litzatekela hilerokoa, ez? Odola deitzen diagunari. Hoi da, arrate azkenean, ziklo menstruala eta zaiganean hitz egiten dugu pixkat ziklosua, ez? Eta bai egia da, gure gizartean gehien hitz egiten den tema dela, ziklo horren barruan, hileroko edo odolu ustutzen ganean, mino ziklo asko zeharatago dijoa, ez? Azten du ovulazioa, preovulazioa, premenstrualidadia eta bai menstrualidadia. Osea, guztia orokorrin. Hori da, eta guztia kontuan hartza importantea denez, esango dugu emakumeen gauza dela esan beharrean, egokiagoa litzateke gorputz menstruala erabiltzea. Bai, azkenean ziklo hau bizitzen duen guztia sartzen da talde honetan, esango genuke, ez? Bai, emakume identitate eduki edo ez, hori norbean gehatzen da, eta guzentratzen da. Parte gehatzen da, bai. Bueno, esan dugu, gure gorputza ezagutzeak sekulako garrantzia daukala, hasteko gure buruarentzat eta gero ingurukoentzat ere bai. Azalpen asko ematen dizkigulako gorputzak, baina guk entzuten jakin behar dugu. Bai, ez, guk azkenin lehengun, itziten genuen, ez, gorputzak kuku asko itxen dizkigu, batzutan xoabe eta goixo, eta beste batzutan ja atzetikan bultzen goaziguten bezala izaten da gorputzak itegun kukua, eta, hasten baga entzuten, azkenian kuku xume hoiek entzungo txugu, eta bestela, itxengo dugu gorputzako ian botata utzi arte, ez? Honeaino esan arte azkenian. Muturrera iritsi arte, ez? Oso polita iruditu zaigu, ziklo menstruala azaltzeko urtaroekin egin duzuen, alderaketa edo, ez? Kontatu pixka bat. Azkenean asko dakatzetikan, orduan, bazakit, pixka laburki kontatuta, fase guztiak bai dakate pixkat ikustekoan, urtarotan bizitzen dugunakin, orduan, hoi da, azkenean, ez? Pixkat alderak eta hoi. Bai, azkenean batzutan gure gorputzan ikusten ez duguna, kanpun ikusteko gai bain bagaz, badakigu noiz den uztarrila, badakigu noiz den udara, udazkenatan negua eta bakoitza dakan ezaugarria, ez? Osea, inorei etzai okurritzen esatea negua berua dela, ez behintzat Euskal Herrian. Bino, orduan erabili analogia horiek, gure barnean de, urtar horiek ikusteko, ez? Askotan egiten da ilargiakine bai analogia, bino, gure gizartean galtzen nahi da ilargian, ezagupen hoi, ordu, erabaki genune bai urtaroakin itxi errexo. Bisualago ikusten gana. Gero nahi baduzu kontatu nola deitzen dira orain etzaitaterako gutegi horiek egiten dituzuenak, ziklogramak. Ziklogramak, bai.
eta ziklogramak. Eta hoien inguruan ere nahi baduzue azaldu, baina hori ez, gustatu zaigu esaten zenutela urtaroena, orain aipatu duzuena, eta gero, denoi etzaigula gustatzen udara, edo denoi etzaigula gustatzen negua, ez? Bakoitzak bizi duela bere moduan, eta gustuak ere hor badaudela. Bai, gorputza bezala, ez? Azkenean gorputza ikoitzak bai zikloare bai modu batea bestea bizitzen du denak ez dugu berdin bizitzen. Orduan, hortik handik pixkat. Eta horretarako balio dute ziklogramek. Bai, ez, azkenin ziklogramak erabiltzen duzu autoezagutzarako, registratzen juten zaigun ez egun, eta ikusten zu bakotxan ezaugarriak, eta azkenin igual bane registratu ezakena honik, bai, eukiko txu ezaugarria antzekoa, minonoi, anexaten zuna gorputzakoitza mundua da, eta nere udara internua tanena antzekoa izan liteke parekua minonez igual, eta orduan, ziklograman arira jotentza egiten ezagutzen, eta kuku horiek, esaten genuen kuku goxo horiek ezagutzen, ez? Ez da ez iristia kuku bultza horiek izaten. Eta zerri erreparatu? Zer apuntatu egunero? Soilik arlo emozionalari ez, baizik eta zure gorputzari ere bai, edo zerri erreparatu horre idazteko? Adibidez, alde soziala baita ere behitu behar da pixkat, alde sozialki nola gauden, harremantzeko goga dakagun, ez dakagun, olako hainbat gauzare importantiak dira. Gorputzare bai, azkenia gorputza makurtu sentitzuten, o asko ze indartxu gono zen, o gaur ez dakaten goguak kiroleiteko, o hanketako kalambriatxuten, o bariotako mina esaten dena edo uteroko mina dakazun, takikardiak, buruko minak, eta gero emozionala. Emozionala, bai. Azkenin, guk hartzen dugun, esaten dugu gorputz menstruala gala, minon gorputz biopsikosoziala gala ez, eta ebai ambientalak. Oia aurreago. Orduan, hiru aspektu horiek behintzat lantzia eta registratzia oso pista asko ematizkigu. Autozogotzako da, azkenean dena. Igual alde fisikoki ikusten dugun bai ematen jogula garrantzia, baina beste gauza asko pixkat eskapo iten digute, eta garrantzioa ikusten dugu, hori registratzia azkenean. Eta egoera nolabait orekatuta egoteko, errepikatu egin behar dira? Bai, nik uste dut horrek emateizula egitazko pista gehien bat, gaina hilabetero normalian gauzak errepikatzen juten dira. Zu igualetzea kostiente, baina errepikatzen juten dira, orduan, bene erregistratzen balin batzu, denbuak inbistazo bat ematen zuatzeak eta esaten zu, aurreko hilabetean, justo 4 egun hauetan baitare umore txarrak eneon, adibidez. Orduan, bai, eta igual kanpoko aldatzen dela, baina zure reakzioare askotan antzeko izan litekela ez, edo zure energia, o laneako zenbat noaino eman dezakezun, orduan, minimo 3 hilabete registratu berdia, eta hoik jartzen txuzu bat bestin gainean ikusteko ezaugarriak, ziklo bakoitzan barruako fasiak zein di. Eta gero azkenin ohitura sortzen zu, eta nik gurtia guz registratzen jata naturalki. Onerako bat bezala, ez? Hoi da, bai. Bueno, guk egoera batzuk planteatuko ditugu jarraian, gorputzak hitz egiteko erabiltzen dituen moduak, identifikatzea errexagoa izan dadin, ez? Lehenengoa, esaten genuen, duela 2 hilabete, demagun, lurraldez aldatu garela. Gure lurraldea ez den besteleko batera joan zarela, bizitzera. Zer gertatzen da hor? Kasu honetan, etorriko lake, adibidez, esparru aldaketa bat dator. Eta esparru aldaketa honek ekartzen du rutina aldaketa bat. Orduan, pixka, deskolokatu iten gara lehenbiziko momentutikan. Orduan, horrek baita ere ekarri posible du komodidadia galtzia. Esan nahi dut, zu dakazu itura, komunian, kajoi konkretu batean, konpresak eukitzeko. Igual ez dakazu aukerikan horre eukitzeko, orduan, ohiturak aldatzen, jun berdia, zure komodidade berri bat bilatu bertzu, orduan, gauza denan aldaketa horiek, gorputzakiko eragina daka, argita garbi. Eta horrek ekarri lezake, justo hilerokoa momentuan, gorputza itentxo eukitzia eta min eukitzia, ez? Minon, ebai pasa posible du, lurralde aldaketa hortan, ovulazio, estresa garatzia edo estresa sufritzia, eta horrek ovulazioan eragingo luke, orduan, ovulazioa ez bado ez hilerokoa. Orduan, hor bado hormona xaltxa eta dantza bat, estresak hortan eragiten dula, eta, ovulazio ezan ondorioz, hilerokoa atzeatu ingo litzake. Orduan,
bueno, gorputz bakoitzai modu batea, igual bestatek lurraldez aldatzen da eta goxo-goxo orkitzen du. Igual bere tokia lasaiago darrapatzen du eta asko hobeto bizitzen du. Baina, agian, jarraian azalduko dugun bigarren honetan, agian bai gertatzen zaizkio aldaketak, ez? Honakoa dio, ikasturte bukaera da, egunetik behin azterketa bat duzu, azterketa hoien arabera selektibitatera joango zara edo ez, hori erabakiko dute irakasleek, eta gainera horrek zure unibertsitate karrera gustokoena ikasi ala ez, erabakiko du, ez? Oso momentu zehatz erabakigarri eta zailean gaude. Kritikoa, bai. Bai, hor azkenean ikasketak inta askotan pastan dena da, bueno, hasteko estresa izugarri eukitzen dugu, diagnostikatu ikusi gabe minon estresa, sedentarismoa, ez? Azkenean zauzak izen bat ordu eserita ikasten, elikadurare bai aztuiten dugu, osa alduguna jaten dugu, urare, bueno, orduan, ja autozaintza eta ja gorputza beak energiaz oso murriztu eukitzen du energia, orduan gehi estresa gehitzen baiugu, berdina, ez? Azkenean hipofisian eragin badaka, horrek hormona dantzan eragiten du, eta ovulazioa atzeatu dezake. Eta aldi berian, hileroko faseakin tokatzen bazaigu, pasaposio odol ustutze hoi, mingarria izatea, ze azkenean zaude, hain tentsionatua, mina emango izula, gehi ezintzu hartu deskantxo bat, egon bertzu horta, orduan... Eta permititzen azkenean zure burua ikasoitea, ze beste gauza batzuk garrantzitsua dazkazu momentu hortan, orduan, Eta seguraskire hilerokoa atzeatuen nahitek ez zure gorputza esaten du, bueno, antxertan ikasten nahi naz, energia bontako dedikatu erdut, eta ez dakat energia hilerokoa, osa odol ustutzeko ez, gorputza odol ustutzeko, eta horre dakan, bueno, azkenin gorputza lanketa atitzen nahi da hortan. Eta gero seguraski, tokatzen mazatu hilerokoan odol ustutzia azterketa eta gero, seguraski mingarria izango da, ze gorputza resaka badaka, resaka energetiko badaka. Bueno, eta bestetik gertatzen da, familian, presioa edo familiaren gandik jasotzen dugula. Demagun, neska edo gorputz menstrual gazte bat zarela, 3. aldiz jetxi zaizula hilerokoa, familian ez da inoiz hilerokoa zitzekin, izeba batek, azaldu dizu lehenengo hilerokoan konpresa nola erabili, beste ezerrez, nolabait bakarrik zaude, eta eraberean argita garbi azaldu dizute, inork ez duela jakin behar hilerokoarekin zaudela. Ezin duzu komunean probarik utzi, dera garbi utzi behar duzu, kontu zaulkian, amazik induko duzula galtza, eta argi geratu zaizu, hilerokoa zikina dela, eta emakumeen artean gordetzen den sekretu bat, edo, ez? Nik ustut hemen gehiago landuko litzakela alde soziala, zer eragindakan gure ganako. Azkenian sartzen diamen tabuak, ez? Sozialki sortutako tabuak, hilerokoan inguruan, eta jasotxugun mezu negatiboak, askotan. Orduan, honek posible du eraman, gorputza tentxotia, ovulazioan eragin dezake, azkenian leheno aipatu dugun guzti hortan eragin dezake, eta bestalde batetikan ja, zure gorputzataz behataz lotxatzia. Ez, lotxatzia eta hilerokoakin erlazio txar bat sortzia, ja beste esparru bat jota, hoi. Eta hor, ebai, justo, komentatzen genula horrekun, ez? Eskolan ebai askotan egoten dien, norbaitek aulkia zigintzen dunean egoten dien bazileuak, askotan ebai emozionalki eragin handia dula, ez? Ze bat hasten da lotxatzen, eta hasten da lotxatzen bere gorputzeko gauza natural batetaz, oza, pixaitia bezain naturala den zerbaitetaz, orduan askotan iritxeatxek ez, zuk sortu ezakezula mezu, desatia, hilareko dakaten bakoitzin, eske ez dut hilareko eukin nahi, orduan sortuko zuen erlazioa, gero lantzeko potentzia izaten da. Nik uste dut hasieran gaztetatik hartzen juzun, zure buruai jartzen balin badizkiozu, ogon hartzen balin badiozu tabu horiek, geoluzeak eston arazoak ekarri ditzakela. Bai, eta gero, guazen estresari edo erreparatzera, demagun etxean 3 seme-alaba eta bikotea bizitzaretela, erosketetaz, seme-alaben eskolako lanaz, eskolaz kanpoko lanez ere, larun bateko alabaren urte betetzeko antolaketaz, denaz, ardoratzen zara zu, eta gainezka zaude.
Bai, horre bai berriz ez, estresa izan liteke eta gainea moralki ez, emakume bezala txugun paper batzuk asignatuak, eta zuk izan bertzula arduratu bertzuna, zuk dakazu karga emozionala seme alabana, zuk dakazu, badakigun beste askotan itzen dugun gauzak ez, minon, azkenin horre estresak asko jokatzen dizu kontra. Eta, batzutan, berretxe esaten da ez, ez estresatu, hartu opor batzuta, nola hartzen txuzu oporra seme alabataz, non gaina zure alaban urtetetzat ospatu bertzu eta 40 lagun datuzte. Norbeak bere estrategiak itxentxu, eta, basaten zu, gaur hilerokoak inoz eta hauen berdu, bihar sofaran ihua, eta denak parkea zuzte, ez? Ez, eta askotan ez da iten, eta geho lehen osan duguna, kuku fuerte bat etorriko da, eta geho, preparatu, ze gertatu leiken, ez? Baina behintzat presente izatea kuku hoiek, ez? Hor daudela eta zerbait esan nahi dutela. Gero, zuek esaten zenuten konfinamendua goxo-goxo, pasa ez zuten. Izan du da gure kasua. Goxo-goxo pasa ez zutela, baina gero beste toki hainbatetan irakurri dugu, ez? Eta Googleen bilaketa eginda ere jartzen duzu konfinamendua eta ziklo menstruala. Eta hainbat sarrera daude. Eta gehienak negatiboak, gaina. Hainbat eragin diola. Konfinamenduak negatiboak. Azkenean gu goxotasunean esaten dugu, igual gure bizimoduakin, egiten dugu saiatzen gara kaso egiten gorputza, edo aldugun neurrian, mino ez gara igual hainbeste denboan ez dugu euki, ez? Osa ezakit. Azkenean izan du, hilerokoa asteburutan eukitzea bezala, eta ez hastian, zer aurrekon esaten genuna. Pixka lasaio, etxian zaude azkenean. Enoz ondo eta sofan jarri nahi dut, sofan jarriko naz. Edo korri nahi dut, korringo dut. Esan nahi dut, mino egitan kaso egiteko aukera gorputzai. Eta geratu gala lasai, esaten zuen, 2 orduko pelikula ikusko, eta gero beste bat, eta azkenin konfinamendua ekarri digu, gure kasuan pixka ritmoa gestia hasieratin obligatuak, gero esan duguna. Aprobetxatu ingo dugu hau, eta hilerokoa bentzat, goxo-goxo ondugu eta asko itzen dugu. Ikusten naitula publikatuinak eta dena zena mina pasaitu eta noski, konfinamendua gauza estresante izan da, traumatikoa izan da, baina, da batzuan zaten, hilerokoak inoz, eta nahi dutena sofaneon, eta punto, eta errespetatu. Azkenean lasai egote horren ondorioz, minak ere gutxitzen dira, ez dago ez mozketarik, ez dago dena, ondo doa, ez? Gero, esaten genituen sarrera horietan, azaltzen zirela, modu negatiboan, hori moztu zaiela, edo, ez, nola esan alterazioak edo izan dituztela, haien normaltasunean. Eta hori, esan bezala ez, estresak eragindakoa. Eta gero ere hilerokoa, zikloan inguruan dakagun normaltasun hori sortu, azkenin biologikoki hormonak eta ondo matxuzu esan egotez, gorputzak ongi dijun bitartin, aurreatzia ez da txarra da zure gorputzak akomodatzen nahi dela, eta askotan pasatzen digu, zikloan bertan zerbait gertatzen zaitu, lanian atope zabiltzez, zure gorputzak, eske laguna dugu gorputza beak lagundu ingo zaitu eta akompainatu ingo zaitu, zikloa ongi eoten, esango gunuke. Ez dela zerbait atzatu intzait, Ez, da kontuatu atzatu intzait, pixkat entzun, eta entzun gorputza esan nahi dut, entzun pixkat, eta igual buelta batzuk eman, igual toke bat ematen nahi gorputzare, igual zerbaitetan giatu inberdut. Errepikatzen bada, pixka bat erreparatu edo kaso gehiago egin, ezta? Maialen Aristegi Sánchez eta Ane Narbarte Lasa, mila esker, oso gustora egon gara. Espero dugu zuek ere. Hartzen, eta hori eta beste bat arte. Mila esker, horren arte. Aio. Agur. They're vegetarians. You're a chapter president. You're egalitarian. Sit down, Harleys. Now they ride shit. Burning fossil fuels, they feel it's a sin. This blood's for you! This blood's for you! This blood's for you! Then you. This blood's for you! This blood's for you! This blood's for you! Then you. We jam! Guitar and amp on get high! But I smoke
menopausal power. This spot's for you! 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 Information with bike seats vibrating, exercising, cruising, and masturbating. Maxi pads are such a potent stew, you motherfucking pricks. Uy, esan du? Zostakeri esan du. On the motherfuckers, like I said. Ui, ama. Oh my god. Bueno, bago azkeneko minutu hauetan, ez? Arratsalego 5 eta 59 ditugu, beraz, pixkana agurtzen, baina baita biharkoari agurra egiten, ez? Programa txarra daukagu. Zaraukagu, Ainhoa Marzol etorreko zaigu. Lehenengoarekin, Ainhoa Marzol! Ainhoa Marzolek puripurian diren gaiak ekarriko dizkigu, bai musikatik, bai zinematik, eta baita seriei dagokionez. Ikusiko dezute, biharko? Biharko ikusiko dut pikuak. Hori da, pikuak ikusi garra biharko. Zergatik pikuak? Zergatik pikuak, Mai Castro, pikuak websaileko zuzendaria. Websaileko zuzendaria datorkigulako, eta arekin elkarrizketatxoa izango dugulako. Goxo. Hiruarekin, saio akustikoan zer? Joseba Irazoki Erraldoia. Wow! Joseba Irazoki jauna. Bigarren kafean, Joseba Irazoki hemen zuzenean, zer ekarriko du? Dena. Dena. Sartuko zaio? Emango digu denbora? Gutxikin ere honek asko iten du, así que... Bai, horregatik. Bueno, ikusiko dugu, Joseba Irazokik zer eta elkarrizketa? Musikaren inguruan edo hariko gara gero. Musikaren inguruko elkarrizketa, dorreni metodoa ezagutuko dugu. Ez dakite ezagutuko duzen, bueno, biharre musikologia, ez nola da? Musikoterapian oinarritzen den metodo bat da, dorreni, hasieran aurrekin, dorreni, bai, hasieran aurrekin hasi zena, eta orain, adineko pertsonekin edo 3. adine deitzen zaion hoiekin. Bueno, hola, tontamentian astrena gainitu dugu, baina nola esango zenukete zuek astelen goiz batean nola pixkat gauzak makaltxamar, ezinean, nola daudela? Astelenoi balimada, astelenon denoi, Inet autolotura prestakuntza bat. Astelenak batzutan izaten dira aldapan gora. Atxaldeko 5 eta 52 eta ari naiz astelena atzean usten, toa. Bueno, baina bere ez da kasualitatea, untza taldeko galapan gora kantu honek badauka bere azalpena. Aste honetan badugula beste naiz kontzertu bat. Hau bizitza sozial estua edo korapilatua, ari zaigunan naiz prestatzen, ez? Astero kontzertuak, asteburu atxeden hartzeko ez da, Bai, bide batez esango dut, pasaden ostiraleko zetak asko gustatu ziteala. Hau ez da ostiralean izango. Hori da, hau igandean. Hau igandera. Salbuespena izango da eta igandean izango da. Beraz, igandean lan egitea tokatzeu. Antxe izango da eta ordu lehenago. Hala, nien nintzango batzen hortan. Aurreko saio berezia egiten baitugu. Oraindik inor enteratu edo jabetu ez bada. Nahiko autobombo egin ez badu. Hori da. Bueno, asteazkenean beraz untzako kideak gurekin, bigarren kafean, eta igandean kontzertua emango dute, eta gu haien aurretik, ordu erdi lehenago, han izango gara. Eta orain bagoaz, ez? Eta orain bagoaz. Bihar arte, izan ondo. Aio! Berriro galduta, gabiltza, hau da umarka. Ezin da ulertu, aurrean daukagun mapa. Eskaldu peko, baina ardi galduen pare. Nahiako detibili, aldaren nora biderik gabe. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, azaliondo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera. Auzorik auzo, azaliondo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago.
cauzo, gaztainondo tapado, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, gaztainondo tapado, eskultura raro, kaleak edo mendiak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.